Hirurak hamar gutxi, errepidera egin behar dugu. 5. eta azken etapa hauia zuzenean eskaintzen hasi behar dugu. Azurkiatzean usteko zorian izango dira, Elkorrietan Barrenetxak hartu ditu 3 puntu, zenbaten duen etapak hemendik aurrera. Etenaldi labur bat, eta errepidera goaz. Beno, esan bezala, hemen gara ja zuzenean, etapa bizi-bizian jarraituko dugu, amaitu bitartean, eta esan dakoa, Jumbo Vismak, hemen txedu, Krasbik. Hemen du, Binegok bere morroietako bat, aurrealde hau zaintzera etorrita, atzea mugimenduren bat baldin bada, behintzat, umezurtz estadila sentitu. Segurani beharrik ez du izango, baina badaezpada, Xavier, badaezpada, doala bakarren bat. Bai, nik uste dut talde horretan gainera behar bada Espainiako buelta batean Tondi Mulanekin bizitakoa izango dute gogoan, lidertzan zela Madrilgo mendilerroan izugarrizko akatsa egin zuten, iesaldia sortu zen, aurrean ez zuten inor sartu eta egia da egun hartan hutsegiterik handiena Dimulanek liderraperak izan zuela eta gero taldekide laguntzare alperrikako izan zela gura konpontzeko, baina gutxienez badakite eraso egiten duenean aurkariak eta aurkariak gutxi gora bera pareko baldin bada, park egiten duen antzeko erantzun bat eman behar zaiola eta horregatik erabaki dute Jumbokoek iesaldian ere taldekide pare bat bidaltzea. Beraz, uste dut horrelako egoretan izaten dela halako gerra psikologiko bat ere, eta honek aurkariei halako etxipen puntu bat ere eragingo die. Ikusita Jumbo Visma taldeak atzean omenekin batera utzi duela Binego, baina Binego bera egoera horrekin ere lasai dagoela, eta aurrean eraso egiteko intentzio garbiarekin aurrera egin duten txirrindularen artean taldeko 2 gizon oso indartsu, Atila Balter eta Krasbik daudela ikusita, uste dut edozeinen baikortasuna zertxo baita apaltzeko modukoa izan daitekela. Eguneko mendaterik gogornetariko bat ere pasa dute, Azurki pasa dute eta honen bestez uste dut orain egoera 2 minutu eta 5 segundukoa izanagatik, begira pelotoian ze egoeretan gauden. Jumbo Visma taldeak ez, baizik eta beraien aurkarietako batek. Grupama taldeak hartu duela ardura. Beraz hor, Binego oraintxe bertan, esan genezake, kriskitina jortzen izango dela. Iesaldia segurazki ez da inor, salkepen nagusian bere lidertza kolokan edo zalantzan edo halako ubelduren bat eragiten dion inortxore izango, eta atzean, san omen aurrean duela eta kontrolana beste talde batzuek egin behar dutelarik egoera guztiz kontrolpean daukate. Beraz, hasi behintzat etapa esango nuke Jumbo Visma taldearentzat eta Binegorentzat oso ondo hasi dela. Hortxe da talde hundia, 2 minutuko atzerapenarekin taldea. Eta gero. Eta Frances Deye, Godiren postua. Babesten, Godiren postua defendatzen. Godi hemen irabazitakoa da, azken etapa irabazitakoa da. Godi garraten du etapa garaipena Euskal Herriko itzulian. Rogilitzekin helmugaratuta. 37 kilometroko etapa, horreneko 30 kilometroak handizkio beraz, pelotoiak etapari. Eta aurreko egunetan azkar ibili dira eta gaur ere ez du zalantzari, gaur ere azkar egingo dute etapa, gaur ere hasi eta bukatu lehiatuko dute. Gaur eta baino arrazoi gehiago dago gainera, adarra gautxi beharrean etapa egiteko. Ja, azkena da, eta batzuk eustera diren bezala, eustera Binego da, eustera doan bakarra, momentu honetan, bera baita, sailkapen nagusian aurreneko postuan 2 etapa irabazta da, gainera, Jonas Binego, eta besteek, gehiago estu daukate. Aurreneko postua zaila bada ere, hor podiumerako feste ikaragarria dago. Elkarren gainean daude. Eta kultureko lasterketa izanik, puntu asko daude jokuan. Hementxe, errepide zabalean, azkaraten behera. Bizi-bizi, oso. Esan duguna eguraldia, markako eguraldia, ari da gozatzen aurten itzulia. Bestelakoak askotan ezagutu izan dituzte.
horrelakoak ere izan dira, tartean, eguraldi onarekin ere izan dira, itzuliak aurtengoa ikaragarria onda esateko moduan gara, ez da bukatu, baina honezkero gaur eguraldia ez da aldatuko. Euskia, aurreneko unetik azkenekora. Lehen esan duzu eta bero, Bai, hori esatean nindan, aurreneko unetan fresko. Fresko. Esfortzurako uste dut ura proposakoak gaurkoa. Bai, baina egoteko gu egon garen bezala, gu bastidan eta hotza pasagen. Eta aldiz orain, hemen ero dago. Diote, errendimenduan segurazki gaurkoak, eragin ona edo txarra, handiagoa izango du, lehendabiziko egunetakoa baino. Atzo Binego berak, Alfonso Arroyok elkarrezketa egin zionean esan zuen, eguraldia bero xamarra izan zela eta hor somatzen zen sufrimenduari ez ibilbidearen gogortasunak eta erritmoak baizik eta beroak ere halako ekarpen txiki bat egin ziola. Eta gaur are handiagoa denez eta ibilbidea gogorragoa eta atzoko nekearen zamare horri izango dutenez, segurazki beroarekin sobera sufritzen duten txirrindulari horiek antzemango dute graduek gora egin dute. Hemen liderra hemen Bineko, horatu Bineko gaurrean Krasvik eta Walter, Attila Walter Hungariarra dituela, Mark Hirschi, lasterketa buruan da, Guerreiro, Movistarrekoa ikusi dugu, Edi Donbar, Reintarama, Bruno Armirel godiren morroia aurrean, Esteban Chávez, Arbanuk, bigarrenez, lasterketa buruan, Emanuel Buchmann, Julian podium azapatutako Alemaniarra, lasterketa buruan, Palet Paintre, ez dugu asko ikusi, Palet Paintre, astean zehar, eta Daniel Felipe Martínez, harrigarria bada ere, lasterketa buruan da, dena den ez da, Daniel Felipe Martínez, ekapen nagusian ondoen kokatua, ondoen kokatuak, Buchmann, eta Attila Walter dira, Buchmann, minutu eta 37 segundora dago, Attila Walter, Binegoren taldekidea, minutu eta 43 segundora. Atzean lan egin beharrean, orain Bareingoak ez dute inor sartu, eta liderra baino kezka handiagoa izango dute liderraren atzetik dauden txirrindulari horiek, Buchmann eta Attila Walter hor doazela ikusita. Beraz, alderdi horretatik Jumbok erabateko lasaitasuna dauka. Askotan esaten duguna, beti pentsatzen dugu mundu guztiak eraso egiten duenean liderrari egiten diotela eraso, biztan da, sailkapena iraultzeko intentzio hori izaten dela, baina liderrak baino lehenago sufritzen dute iesaldi baten kaltea, haren atzetik direnek eta gaur ere. Hori ikusita, Bareinek lanen aritzeko erabaki hartu du, alabeharrez premia hori daukalako. Errepidera egin behar dugu, Alfonso, arratsaldeon. Konta iguzu, elkorretan badakigu barrenetxa izan dela lasterketa buruan. Nola egin da iesaldia, zein jo du, nola antolatu da talde txau, arratsaldeon, Alfonso. Arratsaldeon guztioi, lastik azurkera bidean egin da iesaldia, hor Palet Paintrek eta aurrera jo dute, beratzetik aurratera dira Krasvik eta Attila Walter, eta horre egin da iesaldia, eta azurkin gora, hasiera batean, metro batzuk hartu dituzte, hartu ditu, lehenik eta behin, Krasvikek bera bakarrik, eta atzetik Chávez eta Guerreiro atera dira, eta jeitsiran bat egin dute, 2 minutuko horrenta daukatek danik, eta benetan bizi doa lasterketa, beraz liderrak bi ordezkari sartu ditu iesaldian, alde hortatik seguru da Binego, eta Daniel Felipe Martínezen joa aipatu behar, atzetik aurrerako bidea egin du Kolonbiarrak iazko irabazleak, eta talde polita egin da, Movistarrek hor sartu du Guerreiro, Ruben Guerreiro Portugaldarra, eta benetan talde polita egin da Zain Moitzek ere hor dauka gaurko beste horrezkari bat, editan bar, eta Dabiko Duke Armirail, beraz oilar batzuek badituzte horrezkariak, beraik ematera hor dira, lasterketa buruan, Emanuel Buchmann ere, Esteban Chávez, Banuk, eta esan dugu moduan, minutu eta 47 segunduko aldea daukate, eta momentuz lasai da Jonas Bineko. Bai, lasai egoteko moduan dago Jonas Bineko, bere bitalekiderik indartsuenak hor ditu lasterketa buruan, san omen aldamenean du Krasvik eta Attila Walter. Bermea du Bineko. Ioie gaurrean lasterketa buruan izan da. Oso lasai, atzean ikusten dugu askoz ere gehiago aztoratu direla Bareingoak eta Kofidikoak. Haientzako iesaldia arriskutsuagoa da. Pentsa, zen olako lehia daramaten podiuna ziurtatzeko eta orain iesaldi horrek hori zapuztu egin lezake eta Binego da hemen lasai dagoena.
taldekide gutxi izanagatik, egin duten talde estrategian bete-betean asmatu dute, aurrera bi gizon bidalita, gero atzetik aurrera eginez gero ere, aurrean bi gizon oso balioitsu izango ditu Jonas Binegok, behar izanez gero, beste hori baita askotan nere ustez behintzat, garrantzia handiegi ematen zaio aurrean norbait izateari eta besteari, hori ordekako etapetan edo muinoetan horrek garrantzia badauka, baina ibilbidea oso gogorra denean, borrokan ibiltzen diren txirrindularien kopuru ere oso mugatua da, eta batez ere indarrak ahalbidetzen du zerbait egitea. Eta ibilbiderik gogorrenak beti mesede indartsuenari egiten dionez, uste dut, talde egoera hain bikaina izan gabe ere, Binegok ez lukela kezka handirik izango, baina edoze moduz, atzean zein aurrean, Jumbo dago egoerarik lasaiene. Mendate atzen utzita, hirugarrena dau. Hau Gorla da, 9 kilometro pasatxoko igoera. Aurreneko zatia gogor txamarrauka Gorrak, aurreneko erdia esango nuke gero eramangarriagoa da, atxengune bat ere badauka, erdiparetik gora. Zantzalaz, Koititik, Elosutik barrena, Bergarara doa, itzuliko azken etapa, hortxe dituzue Gorlaren zenbakiak. Gorla ezaguna, leku ezaguna, bizikletari oso lotua dagoen mendatea da, Gorlako igoera, urtero egiten baita. Eta Gorlako igoeran, garaipena lortako asko izan dira, pero profesionalean. Hementxe ieslariak, 12 lagun, saikapen nagusian, Erne, minutu eta 37 dago onduen dagoena, eta Buchmann da, gora Hansgrogeko Alemaniarra, lehen ere itzulian ondo ibilitakoa, Teresa Gafredoko Geber Xavier, ari darpatzen pelotuia, itzulian podiuma egindakoa, itzulian arraten irabazitakoa, urte hartan, zehetzuen egin bora, kasi Schachmannekin zumarran errojupekoan, Xavier, naiz eta hemen, azken etapan, maiotari ezin izan zioten eutxi, Joni Zagirrek, kendu zion maiota, Manuele Buchmanni. Bai, Alfonso. Bai, Fermin. Gurekin dago hemen aldamenean Xavier Muriel, zuzenari lan eta Movistarren. Bueno, Xavier, Guerreiro sartu duzu iesaldian, ze esperantzarekin? Bueno, ikusi ez zurki azkenean. Espero bezala oso azkarrigo da, eta bai, Krabelin ondoren norbait izate aurrean garrantzitsu izango da. Ze asmo daukazu emasekin nola aurkitzen da amaz? Ondo, aurrekoan Asturianan, bueno, lehenengo bero eguna, deshidratazio pixkat, baina atzo ja sensazionak izan zituen, gaur bere lekua joten den. Eta nola egin alzaio Binegori, egin albada zaio? Ba, ikusi ez du, baina estrategia oso da intutela hemen Kriswitz, atila uste badagola, bere Krabelin ondorenako jende izango du, izugarrizkoan gaik uste eta ikusi behar, gorak otzen den fuertena. Eskerrik asko, Xavier. Vale, zuei. Laster ikusiko dugu, indarra zertan diren Armirel, Bruno Armirel. Zaguna da Armirel, esaldi hona garrapatzen dituena, ia zen ieskoa daukagu buruan, ebene pulatzetik etorri eta harrapatuetan nola irantzuen, eta zenbat kilometro zera batzan aurretik Armirelek bakarrik. Bruno Armirel, bengodik izan duen taldekiderik onena, estorer ezpaita, orain urte pare batean ibili zen bezala, ezpaita moldatu, etapa gogorra hauetan, Mikel Storer. Storer eskalatzaile ona da, bere mailarik onena Espainiako bueltan eman zen orain 2 urte 2 etapa garaipen lortuta eta mendiko saria, eta orduan benetan 26 urteko australiarrak sekulako maila erakutsi zuen, baina geroztik ez du erregulartasunik topatzen. Atzean balein, pelotea luzatu dute, pelotearen atzealdean, Brandon Rivera. Eta bere aurrean, Esfasion, Gorla. Bai, hemen segurazki ja lehen da biziko grupeto antolatuko da, Fermin. Begira, joga ben, nola hasi den jendea, ia aleka pelotoitik geratzen. Bai, Luke Klapere bai. Bai, ja, zama antzeman egiten da. Ja, 6. eguna da, Xavier, eta abiadura. Bai, eta itzulia gogorra joan da. Ibilbideak gogorrak izan dira, desnibel metatu asko egin dituzte, abiadura izugarri izan da. Talde askotako txirrendulariek pelotoi buruan eta lan egin behar izan dute, eta horrek ez du barkatzen. Eta azkeneko egunean ezer jokoan ez dagolarik, eta taldeari ere ekarpena egiteko indarrik ezbaldin badago, logikoa da, hanka altxa, atzeratu, grupeto antolatu, eta lasterketa amaitu nahi duena, lasterketa amaitu, eta beste batzuk baitxerako bidea hartzen. Gorlan, iaz formolo izan zen lasterketa buruan, eguneko iesaldian orain 2 urte, Patrick Beban izan zen lasterketa buruan. Iesaldia dugu, iesaldian 12 lagun, iesaldian besteak beste,
igotzaileak, pentsa, Dani Felipe Martínez, Esteban Chávez, banuke bera ere igotzailea da, Bugman ere aldapaura ondo moldatu izan den gizona da, Guerreiro, Krashvik, Atila Walter bantxe aldapaura bezala ordekan denean, ari da azaltzen, itzuliko azkena, aurrera Alfontxo. Bai, datutxo bat besterik ez, ieslariak aipatzen ari zara, eta datutxo bat egungo garrantzitsua da, egungo gorra, eta ieslari guztiak kultur mailakoak, ez dago bigarren mailako ordezkaririk. Talde gonbidaturik ez da ez gaur, eguneko iesaldian. Orain arte talde gonbidatua sartu diren iesaldiak normalean hasieratik sortutako iesaldiak izan dira. Eta hori, ezaugarri hori kulturreko lasterketa guztietan betetzen da. Bai egun batekoetan, zein itzulietan. Beti hasieratik gehien saiatzen direnak, talde apaletako ordezkarik izaten dira, gonbite txartelari eskerrona erakutsi nahirik, euren buruaren berri eman nahirik, txirrendulari gazte ausartak, pixkanaka txirrendularitzaren, goi mailako txirrendularitzaren erakusleioan jarri nahirik, eta pelotoiak ere haiekiko hasiera batean behintzat borondate pixka bat izaten du. Baina gaurkoa bezain etapa gogor batean, hemen nabarmentzea ahalbidetzen duen ezaugarri bakarra gaitasuna da. Gauza bada gogoa izatea, beste bada zuzendarien agindua, eta intentzioa eta nahia mundu guztiak izaten du, baina hor esandakoaren eta egindakoaren arteko lotura edo uztarria ahalmena, indarra, gaitasuna da. Eta hori gutxi batzuek izaten dute. Eta gutxi horiek normalean kulturreko gizonak izaten dira. Lehiaketaren berri mamer dizuegu, egune bezala, manaliaren hasieran egiten dugun kontua da. Atzoko galdera, atzo zertzen, Xavier, itzuliak izan zuen irabazlerik gazteena. Bai. Espaldiko bat. Gino Bartali handia da, itzuliaren historian, garailerik gazteena, 1995 ekitaldi irabazi zuen. Gino Bartalik 21 urte zituen, 21 urte bete berri zen. Julian Gorospe eta Pello Ruiz kabestan itziren, beste bi aukerak, Julianek bi itzuli irabazi zituen, eta aurreneko irabazi zuenean, 23 urte eta egun batzuk zituen. Julian Gorospe, 23 urte eta 3 hilabete bestalde. Gipuzkoarrak, Pello Ruiz kabestanik. Eta zozketan Alberto Gordo Guijarroren izena eman digu ordenagailuak Zumarragatik erantzun digu Alberto Gordo Guijarrok eta bere jasoko du Etxeondoren mailota. Gorlako mendatea pasa horretik, Fermin esan nahiko nuke, matematikoki oraindik ez, eta ez ditzagun kanpaia jo, baina Jon Barrenetxeak mendiko sari irabaztea iaia eskura daukala. Oraintxe bertan Jon Barrenetxeak 32 puntu dauzka. Ba hemendik helmugera bitartean 32 puntu egongo dira jokoan. Lehen mailako 2 mendatetan 20, bigarren mailako Gorlako mendate honetan 26 eguko dira, eta hirugarren mailako beste 2 mendatetan guztira 32. Horrek esan nahi du, txirrendulari berak lehendabiziko postuan mendate guztiak aurrena pasatzez baditu, Jon Barrenetxeak nahikoa eskura izan dezakela mendiko saria. Egia da, atzerago dauden, Jonas Binegok esate baterako 6 puntua ditu, Mikel Landak 5 baditu, eta haiek lehendabiziko postuetan edo bigarrengoan pasako balute kendu dakiekeela lehendabiziko postua Jon Barrenetxeari, baina uste dut hori oso egoerak korapilotsua izango litzatekela, eta Jon Barrenetxea segurazki itzule amaitzen denean, eta berak amaitzeko indarrik topatzen badugu behintzat, mendiko sarian ikusiko dugu lehendabiziko postuan Kaja Rural taldeko Gamiztana. Beno, eta lehiaketaren bigarren zatia, gaurko galdera. Gaurko galdera horri izan duzu, tartetxo batean, dorengo zein tur irabazleen palmaresean ageri da itzulia hori aukera aurkeztu dizkizuegu. Hirurak ere tur irabazleak izan dira, 5 tur irabaztako izonak Miguel Indurain, Edi Mers eta Jacques Anquetil, horietako batek bere palmaresean itzulia ere badauka. Zeinek dauka? Zizuen erantzunak. EITB.eus atarian eta hortarteka azaltzen zaizuen QR horretan. Esteban Krashvik, tur gizona izan zen, bere urterik onenetan, 4. postu bat egin zuen. 3. ere, bai, Fermin podium ezagutu zuen, bilan. Azken urteotan, ia morroi lanean, ibiltzen da morroi lanean, besterik ez. Ia taldean zemaila dagoen ikusita, zenolako taldeburo dauden ikusita. Bineko eta Roglic horregon da. Hesink eta biak ziren, itzule handiak lehiatzen zituztenak, baina... Kondimulan ere bai, gura aztuxea daukagu, baina gura ere taldean izan zuten, baina
buruz behar adina gogo eta nahi ez eta... Dimuran etorri zenean hain zuzen hasi ziren, bai Hessing eta bai Crashwick morroilanetan aurrez eurak ziren. DSM-etik pasatzen, DSM, Sunwebetik pasatzen Dimuran hauen egiturara, eta urduan hasi ziren hauek morroi bezala lanean, bai Crashwick ala Robert Hessing. Azken urte hauetan gainera esaten ari gara, gero eta maila handiagoa dutela txirrindulariek, Crashwickek 35 urte ere baditu, eta horren bestez Xapaiako beruntza hasi, bere helburua beteta, hori bai garbi da, Frantziako turren 3. postuan sailkatzea uste dut bere ametsi gozonetan seguraski etzela izango, ez da garaile izan, baina arnasa luzeko gizona bai, seguraski barruan izango du Arantza Italiako giroan lider zela, Vincenzo Nibalik nola kendu zion berak egindako akats baten ondorioz, goitiperakoan Añelon behera elur horma baten kontra joan da antxe joan zizkion aukera guztia, seguraski lasterketako gizonek indartxoen atzenean, baina orain azken urte hauetan, talde langile borrokatu bihurtu da, eta horretan eginkizun horretan oso maila altua dauka mendatera. Haiterren, Haiterren mugitu egin da, aurreneko kilometroetan ahalegintxo bat egin du, iesaldi antolatzeko. Izan Haiter, aurreneko etapa irabazi zuen gizona, eta Daniel Felipe Martínez, honekin saikapen nagusia lehiatzera etorri da. Ez da, hitzekoa, honekin lehiatzera etortzea, honek irabazi zuen itzulia, aurten Algarben irabazita da, Daniel Felipe Martínez. Baina itzuli honetan zerbait falta izan zaio. Paris izan ere bai. Paris gaixorik ibili zen. Paris izan falta izan zaio, baina esan duzuna, gaixori Sevillenaren aitzekia eman zuen eta itzulirako puntuan izango zela aurreratu zuen elkarrizketa batean, baina ez. Paris izan ez, eta hemen Paris izan bezain errukarri ez, baina hemen zerbait falta izan zaio. Bai, garaipenak eskatzen duen mailan ez da ibili. Eta horregatik, azken hitza esan aurretik, segurazki gaur etapa garaipena buruan duela abiatuko zen. Atzo ere antzeko puzkoa egin genuen Richard Carapazen inguruan, hankaltxa eta bezperan bezala gorputza laguntzen etziola ikusita indarrak gordetzeko erabakia hartu otezuen, baina Richard Carapaz Ekuadorko txapelduna ez, gaixorik, ondo ezakota, erretiratu egin zen atzo. Eta hor, bien arazoa antzekoa izan daiteke. Bat, gaixori dagoenean entramentu egunak, lasterketa egunak, kalitatea galdu egiten du, sasoiak bera egiten du, eta gero oinarri sendo hori ezpaldin badago, ondorengo lasterketetan, batez ere errekuperazioak askotan huts egin izan du. Litekena Daniel Felipe Martínezek eta Richard Carapazek arazo hori izana. Errekuperazioan zailtasunak alegia. Hauxe da lasterketa burua, eta hemen dugu, Crashwick bere bizkar zapalarekin. Berezitasun hori baitu, Crashwickek. Lasterantz ematen zaio Crashwickin ondoan. Crashwickek gero bestalde, Xavier, arnasa luzueko gizona izan da, itzule handiak lehiatu dituena, eroriko batzuk bai, eroriko zerrenda ez dauka, ez badakoa Crashwickek berak ere. Handia. Lehen urtean bertan ere, turreko 15. etapan, Karkasonako etapan, erori eta erretiratu behar nintzen zen. Handi gutxira gainera, gero binego bera erori zen, benotekin batera. Eta egun hartan, egun txarri izan zen, Bismarck, Roglitzen abiatu. Bai, eta eroririk famatuena, 2008ko giroan izan zen, maila rosarekin. Bai, ikatu dugu lehen, bai. Añelonan, elur pareta, bete-betean jotan txegratu zen bere maila rosarekin. Crashwick, eta nik Crashwick, aurrenekoz Crashwick. Teak dira, Crashwick. Ordezko bezala sartu baitzuten, giroko taldean, 2010an izan zen. Freireren ordez, Oskar Freire zegoen girorako eta azken orduan Freire ezin izango zutela sartu, arazoren bat izan zuten, orain ez daukat gogoan, Espainiarra giro hartatik kanpora geratzeko arrazoia zein izan zen. Azken orduan sartu zuten Crashwick, hemen lankideok eskertuko genizuek, barruko linea hau txiko bazen, bai. Esaten ari ginen bezala, Freireren ordez egin zuen bere aurreneko itzulia handia Stefan Crashwickek. Eta giroa eta Jumbo aipatzen ari garela, esan dezagun, Jumbo jada eman zehaztu du, erabaki du, zein talde izango duen Roglicen aldamenean
maiatzean hasiko den Italiako giroan. Hor aldaketa bat egin dute gainera azken orduan. Sepp Kuss sartu dute Wilco Keldermanen ordez. Roglicen aldamenean mendatetako lanak Keldermanek egingo zituelako, baina ura erori min hartuta da, eta azken orduan Sepp Kussi deitu diote giroan izan dade. Affini, Bowman iaz ondo zen giroan, etapa eta mendia irabazi zituen. Tobias Foss, Norvegiarra, munduko txapelduna errojoren kontra, Hessman, Xabier gaipatu bezala, Kuss azken urteotan turrean ibili da, giroan sartu dute, Rogliczekin eta Tratnik, izango da 8. gizona. Bowman egiaz bi eraman zituen gainera, pentsatzen giro egin zuen, Bowman 29 urteko herberetara. Diferentzia bera eraman airik. Bahrein Merida taldeko txirrendulariak lanean. Mikel Landaren taldekideak gauzak estutu egin zaizkie, iesaldian binegok bi ordezkari sartuta. Hori da hori asmatzea bete-betean. Rohan Deniz etxeratu zitzaien, erori eta hautsirik gabe, baina min hartuta. Talde langile porrokatu eta oso goi mailakoa da Rohan Deniz, baina haren galerari irten bidea bikain asko eman diote. Alde batetik atzo sortu zen iesaldian ere Jaiko Alula taldeak Jumbokoen beso jarraitzailea ematen zuen, eta Jumbokoek egingo zuketen lan berbera egin zuten, eta gaur iesaldia sortu denean bi ordezkari sartu, eta orain Bahraingoak ari dira lanean. Gaur Attila Valter eta Krasbeik aurrean sartu ezparira, ez egin zalantzarik atzean lanean, haiek edo San Omen edo Binegoren taldekideek ikusi beharko genituzkela. Beraz, hori da hori asmatzea, haiek iesaldian sartu direlako, batetik aurrean daude, gero zer gertatuta ere, eta atzean euren taldekideak lasai beste batzuen gurpile eta babesea. Zetterlin, Mikel Landan atzean, Bahrein Victorious, podiumean da Mikel Landarekin, eta Mikel Landak atzean harrera izan duen hemen sinadura kontrolean. Ikaragarri izan da Mikel Landaren etorreran izan den burrumba, jendearen oihu eta txaloak Mikel Landa azaldu denean, Jon Izagirreri ere bai, baina Mikel Landari ikaragarria eskaini dio hemen Mintzaga plaza honetan bilduen jendetzak. Mikel Landa oso jendearekikoa da, edo jendea oso Mikel Landarekikoa. Landismoa bizirik da, eta Mikel Landak eta bere moduko artista gutxi batzuk hori izaten dute. Aldekoak eta kontrakoek izaten dituzte. Aldekoek dena ona ikusten diote, kontrakoek dena txarra. Baina jende asko erakartzen du, eta beste batzuk aldendu egingo ditu. Baina Mikel Landak alako magia eta aura berezi badauka, eta ondo ibiltzen denean hori, nola ez, ugaritu egiten da. Eta gaur hemen Mintzaga plazan hori nabarmena izan da. Jendeak berarengan itxaropen izugarria dauka. Jendeak badaki huts egin dezakela, baina jendeak badaki aldi berean eguna baldin badu, ohiko ausardiaz jokatzeko ez duela lotxarik eta konplexurik izango, eta beste batzuetan bezala jendearen nahiak asatzeko oso txirrendulari aproposa dela Mikel Landa, eta hori jendeari bihotzeraino, barreneraino ailegatzen zaio. Atzean dator, taldekide bat bere gurpilean duela, Pensteimer du gurpilean Mikel Landak. Tarte batez, Bugman izan dugu lider. Bugman hain zuzen lehen ere esan dugu, 2019an Maiotoriarekin zen etapa honetan, eta Jonek enduzion Maiotoria 2019an MPan amaitu zen etapa, bezperan arraten etapa amaituta Bugmanen eta Jon Izagirreren artean 54 segundo zeuden. Eta zer da, eta Iberren amaitu zen etapan, antzeko ibilbidean, Adam Jaitzek irabazi zuen, Adam Jaitzekin Dan Martin, Fulsan, Jon Izagirreren taldekidea eta Jon Bera, elmugaratu ziren. Gero, pikin bat atzerago, Pogačar izeneko bat, 7 segundora, 2019an. Eta Bugman liderra, minutu eta 26 sartu zen. Bugmanekin batera, Molema, Mikel Nieve antzen, Karzi, Binego ere bai, Godi ere bai, Enric Mase bai, gure artelana izan zen, egia esan. Hamilton. Artelana, benetako artelana egin zuten orduan Jon Izagirrek, eta alako, beraiek bide bat jorratu zuten, beste batzuen asmoek ere bat egin zuten beraiekin, eta Bugman antxe zaputu zuten borak egun hartan ez zuen asmatu, gaitasunez justu xamarri ziren, gero talde lanean erreleboetan eta
Ez zuten beste batzuek izan zuten adina laguntzarik eta topatu, eta artelan zoragarri hark 2019an Jon Izagirreri eman zion garaipena. Lasterketa orain doan bezala ikusita Fermin egingo nuke, lehen aipatu dugu, lehendabiziko mugarri garrantzitsua Krabelin izango dela, Krabelinen eraso jotzeko orain erantzungizuna Mikel Landak izango du. Lehen nor izan zitekeen ez genekan garbi, eta binego berak aurrera egitea ere etzen harritzeko izango egoeraren arabera, baina orain honetan uste dut, Bahrein taldea ez da oso talde sendoa, Krabelin aurrean ezingo dute pasa, eta uste dut bereien intentzio izango dela. Al izan ezkero, Eiberrerako bidean, taldea erabat indarrez ustu, eta Krabelinen gora Mikel Landa jo, al izan ezkero, berarekin batera, edo al baldin badu bakarrik, baina aurrekoekin bat egin alizateko. Hori da, nik Bahreinen estrategiaren barruan egiten dudan irakurketa. Bai. Eta ikusita urte Mikel Landa zenako jarrera erakutsi duen, esaterako lehitzako etapan 57 kilometrora mugitu zen. Mikel Landa jotzeko dago, Mikel Landak ez dauka, ze galdurik. Txan nuke Mikel Landari, bai, podiumen amaitzea handia da, baina Mikel Landaren mailako ziklista batentzat, Xavier, bigarren edo laugarren, bigarren nahiago. Baina... Ero-eroan ere ibiliko denik atzeitik zen. Arriskatzeko ere... Eta nortasuna dauka arriskatzeko. Mikel Landak hori ere badauka. Eta nik uste dut, ez dela erotuko erabat, baina egoerak ala gintzen dio. Atzekoek aurrekin bat egin nahi baldin badute, uste dut Mikel Landa izan daitekela Krabelinen gora, azterketaren bat behintzat seguraski egingo duena. Hori da nik egiten dudan irakurketa. Baina Mikel Landak binegoren ostean erakutsi du indarri gehien berak duela. Berak erakutsi du mailarik onena binegoren ondoren. Ez dago alde handirik, egia da. Baina Mikel Landa esango nuke hazi egin dela gainera, itzuli honetan. Eta horregatik berez duen ausardiari, egoera edo baldintza hau, eta aurrera egiteko nahia elkartzen zaizkio Murgiarra. Beno, hauek gorra gainean dira. Gorrak egoera bestaldetik egiten dute afizionatuetan. Hortxe izaten del muga. Hortxe pasa dute arrastoa. Azurki, Krasvik buru dela, pasada diesaldea. Elkorrietan goratu, Barrenetxeak 3 puntu hartu ditu. Beraz, 30 puntu ditu Barrenetxeak mendiko saikapenean. Eta bideratuta duka gauzak ondo, kamizkoak, eta merezita. Armirel talde itxiz, bere aurrean Hirsi ere, bai baina, gehiago izango zela uste genuen, Mark Hirsi, honekonek ze nolako sarrera izan zuen profesional munduan, ze nolako turra egin zuen bere aurreneko partaidetzan, eta badabil, baina ez garaibateko distirarekin Suitzarra. 2008an, Sarranen turrean etapa garaipena lortu zuen, eta orduan gainera euskal zale asko, esan beharko dugu Fermin, guztiz maite mindutak gelditu ziren Hirsirekin. Etapa gogorrak izan zirenean behintzat, eltze guztien zapaki ematen zuen, ez zitzaion turra hartan goroldi askorik itxatxi, haren ibili beharra, haren ies egiteko nahia eta almena. Eta gerora arazo batzuk izan ditu, ebakuntza bat ere bai, arteria iliakoa itxita izan duela eta Bizkarran ere arazo luzekin ibilitzen, lehen urtean ere denboraldi ez zuen nahi bezain ondo hasi, eta hori dela eta ez du bere ibilbideak goruntzako espero zen joerarik izan. Minuta 40, berriz ere Buchmann entzada, maiotoria, behin-behineko maiotoria, esan beharko dugu, Emanuele Buchmann Alemaniarraren zat. Hauek ere ja gorra menderatu dute. Bizi, peloto jaundia, Mikel Bizkarra hor tartean, iruditan eskuinaldean Mañariarra, taldeko onena. Bai, eta buru-buruko taldetxoan kasu batzuetan, eta han ezpaldin bada, ondorengo taldetxoan helmugaratzen ari da gehien eta Mikel Bizkarra eta bere eskalatzaile maila zertan den ondo erakusten itzulia. Diferentzia laburtu ezin da, hortxe dago. Bahrein taldea ez da oso talde indartsua, eginalean ari dira, baina mendate hauetarako ez da beste talde batzuen parekoa, eta hori uste dut antzematen ari dela, eginal betean ibiliagatik diferentzia jan ezin da ari dira. Eta Bahrein taldea uste dut gogoratuko dela behin baino gehiagotan Pello Bilbaoren erretiratzeaz. Pello Bilbao zen inolako zalantzarik gabe itzuli honetan Neil Stephensek zuen gizonik sasoikoena, hautatuena ibilbide honetan,
oso motibauta zegoen, oso erregularra da, alderdi hortatik izugarrizko bermea eskaintzen du Pello Bilbao, eta Neil Stephensek gainera bere zorte txar hori bozgora esateko ere ez zuen inolako konpresiorik izan, aitortu zuen, aurreneko gizona behintzat Pello Bilbao zela, Mikel Landarekin talde joko oso garrantzitsua zeukaten, eta gero uste dut, neurri batean, taldea berak espero zuena baino, maila hobea ematen ari dela Mikel Landa, eta horregatik arekin orain podiuna eta garaipena jokatu nahi dituzte, baina gogoratuko zaie bai, segurazki euren hausnarketetan, Pello Bilbao gutzitako zuloa ezin izan duela inork ere bete. Pello Bilbao gutxi egin zuen gaixorik, itzulia. Bai, izango zen Pello hemen izan balitz, Pello hemen iraun izan balu, Pello. Aurrekotan aipatu dugu, Pellok zen nolako erregulartasuna erakutsi duen, parte hartu duen proba guztietan, naiz aste beteko ala 3 asteko itzulietan, egun bakarreko probetan, estraden bertan, nola ibili zen, Pello bermea eskaintzen duen mutila da gaur egun. Euskal txirrendularirik onena. Nazioarteko txirrenduletza elkargoa duen sailkapenean denboraldi hasi eta berehala 5. postuan egon zen. Hori azpimarratzekoa, goraipatzekoa da, gorriz margotzekoa da. Ez da ez gero hauntzaren gauerdiko ez dula, lorpen hori. Eta itzulitan lortzen diren sailkapenekin batera aintzat hartzeko datua da. Erregulartasuna eta goi mailako txirrendulari baten nortasuna erakusten dituena. 211 egun zela matzan, Pellok, itzuli batean erretiratu gabe, Paris Niza ezkeroztik, Parisitzeko 6. etapa ezkeroztik, etapakako lasterketa batean erretiratu gabe zen aurten arte, Pello Bilbao. Osatu da ella, izango du eta aukerarik Pello gondo dela. Errepidean gauza handiak egiten jarraitzeko. Bere taldekideak hemen bien bitartean gorlan behera hemen izan zen sua. Astanak hemen piztu zuen sua Frailerekin, Alex Arambulurekin, Jon Izagirre gurpilan zutela, etzen giro izan egun arte Xavier. Baitzuliak izan duen eguniko goangarrinetako bat, bai, izango zen. Geroztik ere izan dira, baina ura markakoa joan zen. Poga txarberan, Magnaltiren maiotoria defendatuz, tiraka, aujetxi eta gero Eibarra bidean, Soraluztekoan, Saiesbidetik barrena zen olako joa eta gero Krabelin eta ikaragarri izan zen eguna. Roglic, Pogačar, gero Roglicek eta Pogačar, Roglicek eta Godik aurrera egin zuten gainera, Roglic luzaroan errelebok aritu zen, Godi bere laguntza eskaini zion eta aurreko batean aipatu du genuen garai bateko sinadurari beharrez zuen hitzarmen horietariko batean Godik etapa eta Roglicek itzuliko sailkapen nagusi eraman zituen, baina egia da lasterketak askoz ere entretenigarriagoak eta bikainagoak direla, igoeretan ez ezik, gutxi espero den tokietan, jaitsieretan, abilezia teknikoa, ausardia eta jokoan jartzen diren lekuetan mugitu ezkero. Orain ere hilala bizi jaisten ari dira lasterketa burukoak eta hor ikusi dugu bihurgune batzuetan Admiral Frantziarrak zenolako komeriak izan dituen bizikletak halako mugimendu baldar bat eta desorekatzeko zorian egon denean. Gaur egungo bizikletetan gainera bizikleta dantza egitea ohikoagoa da, profil oso altuko gurpilak eman ezkero haizeak leku gehiago topatzen du bizikleta dantzatzeko eta leku askotan azkarrago bai, baina azkarrago joatearekin batera bizikleta kontrolatzea bihurgunetan eta zailago izaten da. Claro, una batetik ez izango da lasterketa Bergaran iragarkintza tartela egin behar dugu, aurrez lehiaketaren galdera ipatuko dugu. Ondoren azalduko zaizkizuen Tour irabazle hoien artean, palmaresetan, zeinenetan ageri da Euskal Herriko itzulia. Hirurak Bosna Tour irabaztako gizasenak dira, bata etxekoa, Indurain. Eddy Merckx, bestea eta Jacques Anquetil, Normandiarra, hirugarrena, horietako bat, itzulia irabaztakoa da. Zein hori da gaurko galdera. Hoxan da, iragarkin ostean hemen izango gaituzue itzuliko azken etaparekin, Eibar nasi eta maituko den etapa hundi honekin.
jetxera bukatuta. 82 kilometro. Azken etapa jokoan, itzuliko podiuma jokoan. Podiuma eta horrezko postuak, dena jokoan, gaurkoa baita. Etapa, erabakigarria azken epaia hemen dago. Eta hurrengo mendateak, Karrabelin, gorra jetxeran, ez da zer gertatu. Orain hor nahi karagarra izan zen, 2021 bateko ekitaldia izan zen ura. Bermen eta pentsa, Jumborentzat egoera zein den aldekoa, aurrean Atila Balterra eta Krasby erreleboetan pasatzen ari dira. Atzean defensa lana oso bestelako modu batean egin beharko zuketen aurrean sartu ezpalira, eta atzean badakite kontrolana Mikel Landaren taldekideek egingo dutela eta horregatik iesaldiari bidea eman nahi diote eta erreleboetan sartzen ari dira. Egoera, erabat kontrolpean dauka Jumbo Visma taldeak, horrek patxada emango dio, konzentraziorako ere askoz ere baldintza egokiagoak, izan ere bat azoratuta dagoenean, ikusten duenean egoera ez dela berari gehien komeni zaiona, eta ura konpontzeko gainera arazoak dituela urduri jartzen hasten da, eta urduritasun horretan beti energia gramo batzuk joan egiten dira. Urduritasuna ez da inoiz aholkulari ona izaten, eta laguntzaile ere ez da izaten, eta horregatik, binego orentxe bertan, segurazki zuzendariarekin duen hartu eman guztietan, bai zuzendariaren gandik, beraren gana, eta beraren gandik zuzendariaren gana, informazioa eta informazio trukatze hori guztiz patxadatxua, lasaia eta sosegatu izaten ari. Eta orain esan dezakegu, ja da Barrenetxarentzat izango dela, mendiko saria, Gorlan Garreiro izan da aurrena, Txabez bigarren, bestez geratzen diren mendateetan, erozein dela ere aurreneko postuan, ja da Kamizkoak berea du mendiko maiota. Aurreneko mendateak, Krabelin da, etapako mendatea, etapa erdian dago, eta jorik ezpada ere hautsi egingo da pelotoia. Aldapenen gogortasunak berak egingo du selekzioa. Barein ahalegintzen ari da, minutu eta erdiko langa bota du Bareinek. Bareingo gizonak, Landaren morroiak pelotoi buru hartuta. Orain indarrez ustu beharko dute. Gero Krabelindik aurrera Mikel Landak ez dut uste, bat ere mugimendurik baldin bada, inguruan taldekiderik izango duenik. Eta esango nuke gainera, mugimendu sortzaile horietariko bat bera izango dela. Beraz, dituzten indar baliabideak pentsatzen dut orain dela une egokia jokoan jartzeko eta errepidean erakusteko. Handik aurrera, ja oilarren arteko norgehiagokan gehiago mugatuko dela esango nukenik lasterketaren ibilia talde langileen artekoa baina. Tarte txau da, lanerako tarterik egokiena, gero urrena Krabelin jetxi eta trabako bitarteko ere, Markina Semindik barrenako tarte hori ere, polita dute, baina hau bezin egokia ez. Hemen ja kilometro batzuk badauzkate, ordekan, orain koskatxo bat, topatuko dute, Zorrotzeko saiesbideko aldapa, ioko dute, eta etapako esprinak. Erne, Xavier, Erne esprinak. Bidira, gainsaria dago, aurrenekoa Markina Semeinen izango dute, alegia Krabelin jetxi eta Rakoara bidean, Markinatik pasa behar dute, Markinan, etapako aurreneko esprina izango da, aurrenekoarentzat 3 segundo, bigarrenarentzat 2, hirugarrenarentzat segundo bat. Eta bigarren eta azken esprina, Eibarren. Elmuga horretik, gero elmugan beste ensari potoloa izango baita. Lasterketaren bilakaera ikusi egin beharko da zein den, baina iesaldiak hor jarraitzen duen bitartean ez dute garrantziarik izango sailkapen nagusian. Aurrean dauden horietakoren batek hartzen baldin baditu behintzat, atzean 3. posturako dagoen 8 txirrendularen arteko 8 segunduko lehia horretan ez du pixurik. Ez du pixurik izango. Uste dut, lehen esan dugun Barein taldearen indar ustutze hori erlojuari dela erakusten. Minutu eta 20 segundura jaitsi dute. Egin kontu, gorlara bidean, minutu eta 40 segundu ingurukoa izan dela, eta orain, ordekan, erreleboak ematen ere jende gehiago aritu daiteke. Jakinda Krabelin ez dutela pasako, amorrazioa handiagoarekin arituko dira, erabat indarrez ustutzen, eta hori guztia antzematen ari da. Diferentzia pixkanaka, bere aldera darama pelotoiak, eta hori da uste dut, Bareinek egin dezakeen, hartu dezakeen erabakirik zuzenena. Sailkapen nagusian, hemen azken urteetan, beti izan dira tarteak txikiak, iaz, Felipe
Martinezen eta Jon Izagirreren artean 11 segundo besterik ez ziren izan. Hirugarrena Blaso 16 segundora geratu zen, orain 2 urte Roglicek etapa gogoangarrian ekitaldi irabazi zuenean, bere taldekidea Bineko 52 segundora geratu zen. Pogačar izan zen podiumean hirugarren postuan, bere taldekide Magnaltirentzat gibela bota eta gero minutu eta 7 geratu zen Tadej Pogačar. Pentsaze podiumea, Roglic, Bineko eta Tadej Pogačar. Eta 2019an Jonek irabazi zuenean, bigarrena 29 segundora utzi zuen Dan Martin. Hirugarren puguman izan zen, 31 segundora. Itzulenen historian alderitxikina Zumaian amaitu zen ekitaldiak dauka 89 izan zen, Stephen Roche eta Fede Txaberen artean, segundo bat eman zuten. Fede Txabe horrendi dago. Iskanbide izan zen. Fede Txabe horrendi dago, berak eraman zuela ura eta antolatzaileek Stephen Rocheren nazioarteko islada eta proiektzio nahiago izan zutela eta Good work, guys. 1 minute 30 seconds. 1 minute and 30 seconds. Let's just maintain that. Let's bring it back a little bit more. That's good work, but let's just try to maintain it. Close it in a little bit before the hard climb, okay? You guys are doing a great job. Handia dizate egiten, segi horrelatxe. Eta mendate baino lehenago diferentzia albaldin bada behintzat jateko eusteko horri, erreferentziak eman eta animoak ematen. Patxadaz, urduritasunei gabe, uste dut, txirrendulariak mezua jasotzeko modu horretan ere badagoela garrantzia. Eta diferentzia laburtzen ari dira eta uste dut erabaki hon ari direla zen. Suterlinek eta horiek askoz ere lan hobea egin dezakete ordekan orain bezala aldapagora baina. Bai, hor Suterlin, hor gero bestea pasatzen ari dena Keflinger da. Gero azkenerako, Keflingerren errekide izango du Mikel Landa, Pensteiner, aldeko igotzailerik onena. Uxe solalutzeko aldapatxoa. Esbidean. Hor, erretiratuen eta irtengabeko zerrendara ikusi dugu bi euskal txirrendulari gutxiago. Jon Aberasturi erretiratu da eta Inigo Elosegi errekuperatu zen da ez da abiaturegi. Entxo? Bai, aldapa gogaikarri hemen solaluzen da zoka ipatu bezala, ondoren Krabelinen liderrek eurek erantzun beharko dute, bakoitza bere lekuan utziko du herri pasar horrek, eta orain egin beharko du lan, Saterrinek eta Anparauek egin beharko dute lan, sasi horreka honetan, tarte hori jaisteko. Bai, hauentzat hemen amaituko da etapa, Hauentzat hemen amaituko da. Minutuko lankapotako balute, animoak gora ingo lukeatzean ere. Bai, minutu zazpiko tartearekin hasiko balira, bai. Hemen lanen ari diren hauek, bota dezatela lasai gibelaz, kito. Hauek hementxe, utzi dezakete gaurko etapa amaituta. Horrez dauka konturik, pentsatzen aritzeak ez etapari oraindik 76 kilometro falta zaizkiola eta indarra gerorako ustea. Ez dauka konturik, Krabelin pasatzeko gaitasunik ez dutelako orain errelebokari diren gizona. Beraz uste dut, bakoitzak, otarra osatzerakoan ze zumitza duen eskuartean ikusi behar du, eginkizun bat edo beste egiteko. Eta horretan Neil Stephensek, uste dut oso irizpide onarekin esan diela, orain estutzeko, mendatea gerturatzerako, tarte hori albalima da jan egin behar baita. Solaluzeko, saietz bidean, lasterketa. Barrutik pasa besterik ez da, esango du bakarra batean. Barrutik pasa besterik ez da, aldapari gabe. Saietz bidean, aldapaitua egiten dago, eskarrak ez den duzea. Hau egetxera. Honek, hanketako mina ematen du aldapa honek, baina jetxira metan gozo-gozoa da. Bai. Goaz. Lasterketa buruko gizonak, aldapa bera 12 lagun eguneko iesaldian eta minutu bat eta 7 segundo. Hora ezagun, Daniel Felipe Martínez bat zenbaki duena, gaur iesaldi harrapatuta. Zakapen hausen atzerapenarekin baita 3 minutu eta 22 dago azken etapa honetan Kolonbiarra. Iazko galailea. Krasvik, Jumbo Fismako aurrenekoa. Attila Valter saikapen hausian minutu eta 43 dago talde honetan bera da saikapen hausian. Bigarrena, Buchmann baita aurrena. Minutu 37 Emanuele Buchmann. Enrik Mas, arraten irauzako txirrendularia. Quick Stepekin irabazi zuen. Berasorako intentzioarekin segurazki gaur Movistar taldea. Azken hitza oraindik esan gabe eta txirrendularik egin zuena begira, eskuineko eskua.
Eskuineko Patrikara, orain ordekan diren kilometro hauetan, eta auskoa zertxo bait aldapa bera baretu duten honetan, janedanean aritzeko. Tentu handiz egiten duten kontua da, azken urte hauetan prestatzaile eta nutrizionistek eta esandako kontua orduero, gutxi gora bera, 100 gramo karbohidrato barneratu behar direla. Ez dute sabel guztiek berdin liseritzen hori, horretan ere badira desberdintasunak eta zenbat eta gehiago liseritzeko gaitasuna eduki hobe, energia gehiago sor daitekelako, baina hori denei izaten dieten kontua da. Horretan uste du, marka Mati Van Der Poelek daukala, esaten dutenez. Erraz barneratzen du behintzat, eta horretan hori abantaila handia da. Eta kantitate handiak, barneratu eta liseritzeko ahalmen omen dauka. Batzuek diote, mediku batzuek aholkua da, 120 gramo ere behar direla. Eta Mati Van Der Poelek lehen urteko Flandriako turren esate baterako kopuru hori barneratu zen. 120 gramo karbohidrato orduko. Beste batzuk asko sartu ezkero berriz beherakoa eragiten die eta arazoak izaten dituzte edo austundu egiten zaie eta ondoezak eragiten die eta horretan ere naturak bakoitzari ematen dion ukitua hortxe dago, indarra eta fisiologikoki izaten diren ezaugarrietan hori ere hortxe sartzen da eta erabakigarria da, biztan da, ero errendimendura. Bueno, Krabelina bidean, Eibarra bidean, Maltzagara bidean, lasterketa burua, minutu eta 7 segundorekin, 12 lagun. Eta liderra Maillot Horia, bi taldekide aurrean dituela, Krasvigekin eta Walterrekin. Attila Walter, Hungariarra. Hori biek, diferentzia hori eutxi nahiko diote, seguraski gero Krabelinen gora ere lasaixiago igotzeko. Haien eginkizuna ez dut uste inondik inora ere beraiekin batera iesaldian dikoazten batzuena denik, hor Daniel Felipe Martinezek eta horiek etapa garaipena izango dute gogoan. Horrelakorik ez dut uste oraintxe buruan izango dutenik Attila Walterrek eta Krasvigek, baizik eta Krabelin pasa eta gero lasterketaren egoera aztertu, binekok zein laguntza behar ura eman alizateko. Baina Krabelina zema eta indar gutxiago utzi, hobe gero binegoren meseetan lanean aritzeko. Krabelin hauten, helmugatik 67 kilometro terdira dago. Eta hori diogu, inoizko urrutien dagoelako aurten. Ze aurreneko zigo zutenean, 2008 batean, helmugatik 53 kilometrora pasazuten Krabelin. Hortzi dituze, Krabelinen zenbakiak. Den mailako mendatea, 5 kilometro, 477 metroko desnibela, bataz besteko malda 9,6koa, zatiriko horrenak 117koak, etapako mendatea da, Krabelin. Orduan helmugatik gertuago zegoelako alde egin zuten Primoz Roglicek eta Godik. 53 kilometro, gaur 67 terdi, etxa, 20 kilometrotik gorako aldea. Hoi iragarria. Gaur uste dut zurtzia gehiagoz jokatuko dutela seguraski. Minutuko langa bota dute. Krabelin azpian, justu horixe, 58 segundu. Bueno, hartu dute, bide burutzea, ia hemen igora ze gertatzen den. 12 lagun, ia zenbat, ailegatzen diren gora elkarrekin. Denak espaitera digatuko. Mutilak, oraintxe hasiko da festa, Oraintxe hasiko da festa. Hemen Krabelinen gora. Krabelinen, iaz formolo izan zen lasterketa buruan, bigarren postuan Roglic pasatzen iaz, Krabelinen. Eta orain bi urte Roglic izan zen lasterketa buruan, Krabelinen. Eiratzean orain nolako sua dagoen kokapen honarekin sartzeko, Gorka Izagirre atzera begira, eskuinetik eta ezkerretik, Enrik Masera nahi du aurrera. Beste bain ere, Alex Aramburu hor aurrean delarik, alde langile lanetan murgilduta bi euskal txirrendulariak. Diferentzia nabarmen egin du bera, tensio horrek abiadura bizitu egin du eta. Da hor da, tarama, metro batzuk hartuta. Egotzaile petoa. Rain tarama, Estoniarra, hiruan etapa hundia irabaztakoa. Nibalik Txabesi maila arrosak enduzion egunean irabazi zuen etapa ikaragarria gizon honek. Rain Taramae, talde asko pasa ditu Taramae. Bueltan bi etapa garaipen, giroan bat, Gaztetan, Estoniarra izanagatik, berak bere kirol bizitza Frantzian
egin zuen, eta hori izandako taldeetan ere argi eta garbi ikusten zen. Izugarrizko itxarapena zuten berarekin, Dire Deneri taldean ibili zen, Kofidi taldean egin zuen bere debuta eta lehendabiziko urteak gana egin zituen, eta bazirudien astebeteko itzulietan ez ezik itzuli handietan ere zeresan emango zuela, eta gazte izanagatik aurreko urtetan, lehendabiziko bere urtetan, gazteen azenean ere turreko 10 barruraino ia sartu zen, baina gerora beste asko bezalaxe goruntzako bilakaera horrekin arazoak izan ditu. Hor Barrenetxea. Mendiko liderra, lidertza sendotuta. Bikaintzat joko nuke bere itzulia, ia egunero iesaldietan sartuta ibiltzea, ez da ahuntzaren gauerdiko ez dula, eta Kajarural taldearen lorpen bikaina da, egunero podiumera igo eta azkenean ere mendiko saria berak eramatea. Lehen urtean Andaluziako bueltan lortu zuen mendiko saria irabaztea, baina bulturreko lasterketa batean, eta hemen izan den ibilerarekin, hemen izan dituen kontrarioekin, hori erdiestea, uste dut koska bat gorago jartzeko motiboa dela. Kolombiarrak hemen aurrean, Chavez eta Daniel Felipe Martínez tartean Portugaldarra, Rubén Guerreiro aurreneko urtea duenek, Movistarrekin, iaz 3 urterako sinatu zuen, aurten o Gran Caminon, binekok 2 egunetan menderatu du, alegia 2 etapetan, 2. izan zen Guerreiro eta 2etan Jonas Bineko izan zuen aurretik helmugan. Tregan aurrena, 21 segundora sartu zen, Guerreiro, eta Monte de Castelo nurrena, Joni Zagirrek erori eta min hartu zuen etapa hartan, 2. izan zen berriz ere, 21 segundora Jonas Bineko. 21 segundora Guerreiro Binekoren gandik. Ari da sakabanatzen, lasterketa burua, eta talde horrek ere, talde nagusiak ere, bakandu ederra hartu behar du Karabalingo igoera honetan. Hemen da Rubén Guerreiro. Lasterketa mugitu nahirik Portugaldarra. Eta honek iaz Movistarrekin sinatu zuen, esan behar da ordea, eskaintza asko izan zituela, eta honak esaterako Ineos atzetik izan zuen, eta Ineos ez ezik Borak ere eskaintza paregabea jarri zion mai gainean, baina Movistargo eskaintza hautatu zuen. Rubén Guerreiro, aurten Saudi Arabian etapa batean eta sailkapen nagusian Nagustako txirrendularia, Gran Camino Binegoren atzetik 2 etapetan 2. postuan sailkatu zen. Education First ere lasterketa ausart ari da egiten, asko mugitzen ari dira, erausari ekin diote, ekimen askotan eraman dute, eta txalogarria benetan ikusgarritasunari ekin dioten ekarpena, gehien bat oraintxe lasterketa buruan den Esteban Chavez berak, ahalegin faltarik ez du izan, Bilabon Amasako azken kilometrotan ere bakarrik ibili zen buruan, Asturianan gora ere berak erraztuna izan zien bidea Karapazik, gero indarge gelditu zen txirrendulariari, baina Esteban Chavez, Kolombiako txapeldunaren elastikoa erakusten ari da itzulian. Karapaz atzo arrakiak egin zen, Karapaz ibili da, hainbestean ibili da, ikusi da, ez dagoela oraindik, sasoi bete-betean, baina zer esan amandu Karapazek, agarraldi batzuk egin ditu, atzo esan bezala Karapazek etapa amaitu gabe utzi zuen. Eta Esteban Chavez eta Rigoberto Uranekin, hemen David, batekin ez da bestearekin, Juan Magarate. Exacto, un minuto. Hay que soltar al resto de la fuga y tirar para arriba, Si pasamos bien arriba, atrás se van a quedar sin gente para trabajar y podemos tener la carrera por delante después, Venga. Egiten ari da, Juan Magaretek esandako egiten ari da. Ieskideak atzen utzi behar dira eta oraintxe bertan Rubén Guerreiro eta Krasvik baino ez ditu gurpilean Esteban Chavezek. Minutuko alde hori eutxi, gainetik horrekin pasa ezkero, aukere izan dezaketela esan dio, atzean jendea lanerako indarri gabe edo taldekiderik gabe taldeak geldituko direlako. Atila Balter dator, hirukote honekin bat egin nahirik. Pentsa beraz, ze egoera izango luken Jumbo Vismak, lasterketan buru-buruan Krasvik hor dauka, Atila Balter sartu egin daiteke, eta atzean Binegok oraingo zinolako arazorik. 3-4 segunduko aldea daukate aurreko irudek, eta estrategikoki beste egin bikaina Jumbo Visma. Jumbo Visma hemen da, Krasvikekin, eta ez da parte Atila Balter. Aldaparik handienetariko bat ateratzen oraintxe bertan, Rubén Guerreiro aurrera egiten ezkerretik. Rubén Guerreiro, Esteban Chavez,
eta Stefan Krasvik eta Chavesek amasa bilamanoko etapan egin zuen. Etapa baiera zoragarria. Berak jo eta gero beratzetik Nox eta Juanpe López mugitu ziren eta hemen Guerreiro ari da orain, Guerreiro ari da tartetxoa egiten. Guerreiro Italiako Giroan 2008an etapa garaipena lortutako Portugaldarra da. Eta Jonathan Castroviejori hartu zuen aurrea gainera, bigarren izan zen orduan Ineosko Getxezarra. Hau da, zateri gogorrena. Gero badauzka biatxeen gunetxo, bigarren erditik gora, hau pasa behar dute ordea, eguneko 16ko penditza. Orain txatxeden gune joitako bat. Erritmo aldaketa asko egiten dituen eta ere egiten dituen igoera da. Hemen Pensteiner. Mikel Landak igoeretarako duen taldekide bakarra. San Omen Binego, Joni Izagirre, Enrik Mas, Mikel Landa. Mikel Bizkarra. Eta buruan, Atila Balterrek nahi, eta ezin du, bat egin aurreko hiruekin, hor saiatzen ari da, baina atzen gunaren ostean berriro erripak gora egiten du. Erripa da, eta ezin du Hungariarrak hor sartu. Atila Balterri segurunik izango diote, ez zitsutzeko, indarra gordetzeko, alik eta aurreratuen pasatzea komeni zaio Krabelin, gerorako, Binekoren aldamenean indarra gorde itzala. Aurreko taldea dena sakabanatuta, mabikotea 300 bat metrotan barreiatuta eta pelotoiko kideak gainera etortzen hasi zaizkie 52 segundukoa da orain tartea. Steiner Riguera polita ari da egiten. Gutxienez aldeari eutsi egin dio, naiz eta Esteban Chavesek aurrerako ekimena izan. 53 segundo daude, lasterketa burua eta mailoto horia datorren talde txorren artean. Hori ere ari da finkatzen. Ja, 12 balagun, 15 balagun izango dira mailotoriaren taldean. Iresaldian ibili den Valentin Paintre. Hauek gol dute, Felix gol, eta uste dut itzuliko gizonetako badela. Xavier, Felix gol. Gol bat, beste Sobrero. Eta Eskilmose, Eskilmose aurten gauza politak egiten ari. Iaz ere ja gerraldiak egin zituen, baina Eskilmosek ere, esango nuke, golturreko itzuli batean sekula ez duela horrelako posturik egin Eskilmosek. Baina bai, Eskilmoserekin nik Sobrero eta Felix gol azpimarratuko nituzte. Bai, Felix golena behintzat uste dute pozgarria dela, aurten berak hot barren erakutsi zuen maila politean zegoela, 6. postuan sailkatu zen. Lehen urten ere Euskal Herriko itzulian etzen batera aldera bezibili, 12. postuan sailkatu zen Felix gol. Egia da, itzalean gelditzen diren postuak direla, baina erregulartasun ona erakutsi zuen, eta kasu honetan ere Felix gol esan behar dugu, DSM taldean ibilitakoa dela, eta beste askok bezala DSM taldea utzi eta AGBR taldean babes gehiago, konfiantza gehiago topatu du, eta oso maila ona ematen ari da AGBR taldean Felix gol austriaga. Jaiko Simon Yates eta hor da Sobrero sobrari gabe. Sobrero larri. Sobrero horrezko postuetan dago, saikapen nagusian. Beira, Dani Felipe Martinez ere harrapatu egin dute. Dani Felipe Martinez garbi dago Paris-Nizan gaixorik ibili zela eta itzulian bertan erabat errekuperatu gabe dagoela. Karapaz bezala, ez hain modu larrian, baina honek ere egunen joan etorrian arazoak izan ditu errekuperatzeko eta gora baino gehiago bera egin. Banuke ere harrapatu dute. Pensteiner, Austriar tikia igotzaile peto-petoa. Eta Binego. Hemen, berrizera lapa mundia. Ia gehien txuna zutik jarrita. Binego ez beste guztiak zutik. Kodi txiki eseri da berriro, baina aldapa euneko 15-16koa denean, txirrendulari gehien txuenek ez duten nahikoa indar topatzen zangoetan eserit ateratzeko eta zutitu egiten dira. Eta Sobrero geratu da. Sobrerorik ez da hor. Hor Simon Yates da, Jaikoko gizona. Sobrero, saikapen hausian, 5. dago. Jon Izagirreren denbora berean, atzerapen berarekin, 34 segundora. Jon Izagirre ondo kokatuta, Mikel Landa ere bai. Eta buruan, Sobran ere ez doana, Atila Balter jandik 12 segundora, bertan ditu, ezin da sartu hor buruan, eta jandik zulo handitzen ari da. Hemen Bahrein taldeak izango duen arazorik handiena da, behin mendatea pasa eta gero begira. Taldekide bakarra daukala Mikel Landak eta Feinsteinerrek aldapagora askoz lan hobea egin lezake ordekan baino. Lehen jasa Suterlinek eta egin zezaketen
justu kontrakoa gertatzen zaio. Beraz, ez dakinik ez hau litzateken hobe, Mikel Landak hori zertxo baita astintzea, ahal izan ezkero, aurrekoen gana gerturatu eta leia oilarren artekora mugatzea. Bai, hemen antzematen da, aldaparen gogortasuna. Saietxeko irudi honetan, euneko 17ko penditza. Eskilmose, Alfontxo, Eskilmose horralda. Eskilmose ez dut ikusi, Eskilmose maillot bereziarekin da, Gazterik onenaren maillotarekin. Ja. Eta Fermin, gu lasterketa buruan goaz, ikusteko aukerarik. Bai. Lehen pelotaren atzealden iruditu zait, ez dut ikusi. Eskilmose ere horrezko postetan baita, podimeko 3. dago unionetan. Hau da burua, Chavez, Crashbig eta Ruben Guerreiro. Eta ia gogorna bota dute hauek. Beste koskatxoa gora, eta ia errepide nagusira aterako dira. Kravelin. Horren urte Roglic, iaz Formolo izan zen lasterketa buruan, Davide Formolo. Maiotoria, ordoa, Maiotoria, Erne, ondo kokatuta, baita Jon Izagirre ere, biktima datzerago Mikel Landa. Eta Eskilmoserik ez da horre, Mikel Bizkarra gorsegitzen du, Jane Knox hor da, Simon Yates, Bizkarraren ezkerraldean. Andrea Bendraman hor dela uste dut, justu orain txep honenekin bat egiten, Edi Danbar hor, Sobrero. Edi Danbarrek hor eskutxo bat eskainiko dio. Hemen berriro azken aldapago horra. Arratera ailegatu horreko azken aldapago horra igotzen oraintxe bertan. Animo artean lasterketa buruko 3 lagunak. Diferentzia bere horretan. 50 segunduko tartean. Eta hemen txura baten eskertzen ez baituzte ere, gero beti izaten dituzte Euskal Zalentzat. Eskerroneko hitzak ziklista hauek. Ruben Guerreiro, zuti jarrita, jende artean bidea irekitzen Movistarreko Portugaldarra. Eta hitzonak Euskal Zalentzat, eta baita itzulenentzat, remika bainak izan zituen atzo, berarentzat, hau da, urteko lasterketarik politena eta ederrena. Zerbait, bakan joatek hitzonak dituena. Bestelakoak ere izan baititu orten itzuliak. Ordoa, Binego, Jon Izagirre ondoan duela, Hirschi hau. Hirschi ez da ez, mokorreko ebakuntza egin ziotenetik eta ura egin aurretik ere 2020an izandako magierik, bai flash balon edo eta Frantziako turreko etapa sarranen irabaztako pedal kolpe gorputzaldi animo eta sendotasun itxurarik ez ematen suitzarrak. Fabian Kantxelararen mutilak. Lagun min eta bitartekari baitu, Fabian Kantxelara. Steinerrek ekarri duen maiotaren taldea. Arratetik 3ko lasterketa burutik, 22 bat segundura, Atila Walter pasada, hortik 3 bat segundura Tarama, Bueno, Walterre beraz txarren egin du. Hauen aurretik baldin bada, gustora izango da. Eta bera bezala talde. Eta Taramaren atzetik, Buchmann eta Armirel. Hemen txarrate gainean. Maiotoria, Binego. Beste bat alditan, helmuga izan den kokagunean. Kontrako norantzan orain. Eta Oilarren multzoak laster harrapatuko ditu Armirel eta Buchmann. Eta aurreko multzoan ez dute Eskilmose ikusten Fermin, Onenen artean. Sobrero orain sartze ardoa. Sobrero sartze ardoa. Eskilmose ez dago. Zaikapen nagusiko 3. da Eskilmose gaztea. Danimarkarra, 22 urte eta golturreko itzuli batean aurreneko 10etan. Sekula egon gabea. Pena izango du. Ia zemostea klasikoan, 8. izan zen Eskilmosea. Rekuperazioaren arazoa gure eski hor. Aipatzekoa, Mikel Bizkarraren errendimendua. Latza. Gaur, haundiari da egiten Mikel Bizkarra. Aurreko egunetan hor
lepoa luzatu eta ikusi dugu iraunezin da gaur ondo ailegatu da talde nagusian Mikel Bizkarra Karabelin gainera. Errendimentuz Eta oraintxe sartu du Oilarren taldetxoan. Oraintxe sartu du taldetxoan, Oilarren taldetxoan, Donbarrek Mateo Sobrero, bai. Mateo Sobrero. Eta Victor dela parte ere, onenen artean, taldetxo hontan. Victor atzo ere nobili zen, Victor maila porteria. Goraberak izaten ari da, egun batzuetan gaur bezala maila bikaina eman du, beste batzuetan pixka bat bakusiago, baina txirrindulari arabarra maila oso honean dabil bai. Oso honean dabil. Arten rondan oso ondo ibili da Victor. Austriarra, Pensteiner, Danimarkarra, liderra, Binego, Euskalduna, sailkapeneko 5. Jon Izagirre. Gauzak izugarri okertze espaldin badira, gaur aurtengo ekitaldiek ere azken urteetako lege bat eskainiko du behintzat. Bi euskal txirrindulari aurreko 10etan ikusiko ditugula. Ez dakit 2018an Roglicen atzetik bezala Mikel Landa eta 3. urrenez Jon Izagirre ikusiko ditugun, baina urte hartaz geroztik beti bi euskal txirrindulari izan dira aurreneko 10etan, aurten ere lege hori uste dut bete daiteke. Orain diferentzia gora, lehen aipatu dago kontua, Festeinerrek izango duen arazorik handiena, hemendik urrengo mendatera bitarteko izango da, atzean inork erreleborik ematen ezpadio, hemen gutxienez bilagun behintzat gurpilari ematen arituko dira, eta horren ondorioz diferentziak izentzea litzateke harritzeko izan. Jumbo eta Krasvik eta Binego eta daude hemen ondo. Erreleborik eman gabe, errekuperazio lanetan, eta egoera guztiz kontrolpean. Gaitasunez, eta lasterketak eskaintzen duen egoeraz. Etxera honen ondoren hemen Balter. Sartu egingo da gainera. Lasterketa buruarekin bate egitera doa. Altira Balter beraz, Loto Jumbo pentsa. Berriz ere bi lagunekin lasterketa buruan. Hungariako txapelduna. Hau da nahi duten egitea. Eta orain esprina Markina Semeinen etapako aurreneko esprin bonifikatua. Eta hauen artean baratuko dituzte. Eta zalantzari. Minutuko tartearekin 4 lagun itzuliko azken etapa jokoan. Ia etapa erdia atzean utzita. Orain Izuara hartuko dute, Izuako bidegurutzea hor. Eta justu Atila Balter hortxe sartuko da. Zerren ondo jaistea. Atzetik etorri eta Ruben Guerreiro berare aurretu egin du Ruben Guerreiro bihurgune ikusteko ikaratu eginda eta lauti bi gizon lasterketa buruan lideraren taldekidea. Lasterketa kontrolatu behar zutenak. Lasterketa utzi zutenen jokoan sartu dira eta ze pagotxa daukaten. Hemen Taramae geratu da. Erdibidean, ez da llegatu, Rein Taramae. Hasi indartxu. Hasi da aldapa ora Karabelinan. Bueno, bera berriz ere. Gain bera dena. Ruben Guerreiro erreleboa eskatuz. Ez dut uste borondate faltari duenik, kontua da. Izuerako eskubirako bihurgune horretan asko beldurtu da, Portugaldarra. Erritmo moteldu egin du, Atila Balterrek ere atzetik aurrera pasa egin du, eta hemen begira ahalegin bete-betean jarraitzen du Festeinerrek, diferentzia laburtzeko intentzioarekin 50 segundura eraman du, baina ea gero, Markinara bidean eta zer gertatzen den. Guzaldian ibili diren gizonak. Mirel eta Buchmann harrapatu ditu Festeinerrek eta onenen tropeltxoak. Taramae geratzen da hortartean. Bai, Chavez, Guerreiro hori kontu eske. Bai, horratzen gelditu ere ikusi, baina ez du zekenkeriz eta ez azpijokoz egin, Zerbait esan dio eta argitu dio. Bai, esan dio horratzen gelditu dela, bai. Nik uste dut, Movistar taldeko Portugaldarrak sober erakutsi duela, baduela borondatea, erreleboak eman dizko beruntzakoan, berak izan du ekimena eta beruntzakoan justuxiago dabil, teknikaz behar bada ez da besteak bezain osatua, edo beldur pixka bat gehiago dauka, eta horregatik orain ere ikusten dugu Atila Balter Krasviken gurpilan doan bitartean,
Portugaldarrak 200 metroko zulotxo utzi duela, nonbait abiadura altu horretan beldurtu egiten da, eta begira. Esaten ari garen adibide garbia, Esteban Chavesek ere aurre hartu dio, Peixiretan ez da hain ondo moldatzen Rubén Guerreiro. Jumbo Fismako bilagun, Movistar eta Education First, eta denik komeni zeie, honek bidea egitea, batzuk etapa garaipena dute, helburu Movistarrek eta Education Firstek. Movistarrek bide batez taldegago sailkapena ere hor dauka, bigarren dago, 4 minutura dago, Sudal Quick Stepen gandik 4 minutura zu ondia da, baina. Beno, bide batez, hortxe dauka aukera, kartea jateko. Jumbo biak. Hasieratik lasterketa buruan, eta Valterrek Krabelinen gurtia galdu badu ere, konponbidea jarri dio egoerari. Atila Valterrek, eta berriz ere esango dugu, Xavier, mailaz gora ikaragarri egin duela harritzeko moduan Atila Valterrek, izango zu giroa Hungariatik abiatu zenean, Atila Valter, Hungariarra, giroko pelotoian, zerbait berezia bezala, aurkeztu ziguten, Francesc Dijen urte batzuk egin ditu, ez da nabarmendu, aldiz, Jumbora egin duenetik, beste bat ematen du, Atila Valter. Bai, gainera, Grupaman egin zuen azkeneko urtean ere etzen hain ondo ibili, zertxobait bera egin zuen, izan zituen aurreko urteetan urte hobeak, baina lehen urtean, segurazki talde aldaketa zela eta etzen behar bezala zentratuta izango, baina aurten gora egin du. Grupamarekin ez dakit zen eurritan alturako konzentrazioak eta egiten zituen, baina Jumbo Visma taldean badaukate zerbait, txirrendulariei antzematen die edo daukaten egitura ondo baliatzen dute, Laporterekin erantzeko zerbait egin dute, eta hor gaitasuna duen txirrendulariari zukua beste talde batzuetan baino hobeto ateratzen dietela ematen du, eta Laporte eta Atila Valter izan daitezke horren adibideak. Egun bateko probetan Estrade Bianken ere ikusi genuen olako maila eman zuen, Gran Caminon ere aurten 4. postuen salkatu zen, uste dut sena eta kalitatea duen txirrendularia dela, baina arazo batzuk edo besteak prestaketa edo konfiantza edo zein dela tarteko, Grupaman ez duen bestekorik erakutsi eta Jumbo Visma taldera aldatzearekin batera, hori guztia papatean erakutsi dio munduari orain. Dinegoren egutigiari da egiten, Dinego galdamenean dauka, probarik gehienetan, gero zeresana eman zuen taldeak, Valter eta Benot, Estrade Bianken aurrean izan zituen inoizko mailarik onenean, ibili zen Valter, eta Benot taldek idatzen gustora honek egindako lasterketarekin minugorako 50 kilometrora mugitu zen. Lasterketa atzean, Betiro eta Bagiolik talde astin ondoren, Pitcock elkartu zitzaien urrena, honek berehala utzi zuten Betiro eta Bagioli, eta atzean izan zen jazarpen hartan, Benot etzen gustora. Atila Valterrek egindako lanarekin. Atila Valter bizikletan oso berando hasitako txirrendularia da, orain lasterketa buruan den Hungariako txapelduna 18 urterekin hasi zen, eta hasi zen gainera mendiko bizikletarekin, aldez aurretik gaztetan orotariko kirola egin zuen, eskubaloia beste, saskibaloia berare bai, BMX-ean ere ibilia zen, baina, postari moduan edo mendiko bizikletarekin hasi, eta gaur-gaurkoz Hungariako txirrendularik onena dela zalantzarik ez da. Hungariak ez ditu gizon asko izan, Laszlo Bodrog izan zen aietariko bat, Frantzian ibilitako txirrendularia, baina Atila Valterrekin uste dut orain herrialde horrek gehiago nabarmentzea lortu duela. Badu bitxikeria bat gainera, budismo zale porrokatua da, eta askotan atseden guneak eta hartzena izaten dituenean, budismoko gune edo zentro horietariko batera joaten da, atseden hartu eta indarrak berreskuratu, eta bere kirolbitzarekin indar gehiago jarraitzeko. Aita mendibiziklako ziklista hoia eta entrenatzailea izan zuen, Atila Valterrek. Ez aztegian ibili zen bera, Atila Valter. Etorkizuneko enturrean, Tinesen irabazi zen alteetan, Atila Valterrek, saketan hausian, 13. amaitu zuen.
Hor da, Attila Walter. Krasvik taldekidearekin, Guerreirorekin eta Esteban Chavesekin. 24 urte, oraindik gora egiteko moduan da, ez dut uste sapaia jota egongo den. Benta Aramae. Tartean da benta Aramae. Eta tartean demora gutxierako. Ja, gaina baitu taldea. Bai, Alfonso. Ollarren taldean sartu dena, orain txebertan Mauro Schmidt, guik estebekoa, eta izuako jaitxieran komediak izan ditu Edidan Barrek taldean sartzeko. Eta orain ere sartzear, Igor Arrieta, hor da. Ara? Talde txoan sartuko da, bai. Ez da, albiste txarra, Igor Arrieta. Taldean sartuko da. Eta atzetik Castro Viejo sartuko da, eta DSM-ko Florian Stork. Aurrean du, talde txortan, aurreko taldean dauka Storkek taldekidea lekin desun, Norbeigarra. Eskelmoseren arrasturik izaldego, Alfonso? Ez dago, hor talde txoan ez doa, eta ez dugu ikusten. Atzetik ez daukagu inor, beraz oso atzean da. Matias Esquilmos. Hemen 25 balagun izango dira. Esquilmose, podimeko 3. postuan dago. Sobrerok sufritu du, Sobrero karri dute aurrera. Eta Pensteiner, hemen buru-buruan jarrita Landaren morroia. Geratzen zaion morroi bakarra. Pensteiner, Austriarra. Jon Izagirre, Binegoren gurpilean gaur. Beno, 56 kilometro. Hau da azterketa burua. 4 lagun. 12 laguneko taldeak. 4 izan ditu Krabelinen. Krabelinen 3. Krabelin pasata, elkartu da 3 da Attila Walter. Eta Etxebarria horrentze. Causer el paso por Marquina, resaltos. Atención, ralentisseur quand on traverse Marquina. Be careful closing Marquina, speed bump. Ja, esprina. Inorazkoa. Gainsaria, inorazkoa. Hauek ekapen nagusian, minutu eta 53, Walter dago. Minutu eta 57 Chavez, 4 minutu eta 12 Guerreiro. Eta Krasvik, 10 minutu eta 37. Ez taldea ordea, 35 segundo ez taldea. Horren, trabako aldera hartuko dute. Eta egia esan, ni harrituta nago diferentzia zeinen errazkan dion Feinsteinerrek laukoari. Laukoa nire aguruz behintzat azkar jetxi dela iruditu zait, erreleboetan eta hainbestean aritu dira, eta aldea hainbeste laburtzeak atentzioan. Etxebarreko irudiak ikusi ditugu. Hortxe, Etxebarri. Amez txurruka. Izan du ziklistarik ezagunena azken urte hauetan Etxebarrik. Steiner bezala txirrendulari txikia, baina ordekan eta oso ondo biltzen zen gizon kementsua, Amez txurruka. Beste talde txobat ageri da atzean. Zer lan agartu dituen Pensteiner. Bera, bakar ikutzi dute. Lan zaila dauzka. Barreinek ez dauka beste taldekiderik, beste taldek ez dute ezer jakin nahi, igoeran lan bikain egin du, hori ezin daukatu, eta erritmo ona jarri duelako segura eski ez dira beste taldeburuak ere erasoan eta animatu, baina orain ordekan aurrekoak bat konpontzen baldin badira behintzat, eta Jumbo Visma taldea gainera badauka uste dut gaitasuna iesaldiari oraindik jaten emateko, beraientzat egoera hobea da, ies eginda joatea Attila Walter eta Krasvik atzean pelotoian aritzea baino, eta horregatik Feinsteinerrek oso lan zaila dauka aurrekoekin berak bakarrik bat egitea. Bai, lankideok atzeko taldetxo baten dator Esquielmose, taldekidez lagunduta, 5 segunduko aldea
daukate, Oilarren taldearen da bere taldearen artean, Markinara bidean, hor mole madera uste dut lanean ari dena, eta aurki sartuko dira Oilarren taldean, Bueno. Bai, sartuko dela ematen du. Ze Pensteiner segitzen duen bakarrik eta Pensteiner bakarrik jarraituta nekez egingo du bidea, Maiotoriaren multzoak, hor gauzak, bai, nahastu dira. Maiotoriaren taldean eta orantxe doa, Eskimose, orantxe doa. Eta Enrik Masek arazoren bat badu bizikletarekin edo, arazo mekanikoren bat edo, auto eske dabil. Binegor gelditu da, egiten orain taldekide batek ere bultzaditzu eman dio. Atzean gelditu egingo dira eta diferentzia seguraski gora egingo du, eta egiten ari da. 55 segundu, uste dut diferentzia inguru mari honetan eramatea logikoa dela lehen laburtuta ikustea baino. Aurrean nahiko ondo ari dire konpontzen, edo ondo esango nuke. Gurpila ematen, indarraren nolakoa zehaztea ez da erraza, baina atzean Feinsteinerrek bakarrik ibilbide honetan ordekan ezin du oso lan eraginkorrekin. Ez luzaroan behintzat. Etxe inguruan Txomin Juaristi izango da gaur. Bizikleta aldatu du Enrik Masek, Hor da, aldatu du. Azkar batean, badoa, Mallorcakoa, taldekide bat du zain. Igor Arrieta ari da mugitzen orain. Igor Arrieta ari da mugitzen orain. Beak ondeiola, hori ausardi hauei urterekin txirrendulari nafarra. Errekuperazio ona, maila txukuna. Hemen txirrendularia dago. Eta okerrik ez dela denborak. Erakutsiko du hori. Eta pasala gora egiten ari da. Bat hirugarren batere hor sartuko da. Oilarren artean. Eta talde txortan, Gorka Izagirre, besteak beste. Juanpe López, Luis León Sánchez. Aurki sartuko dira hor talde txorretan. Atzean Feinsteinerrek lan egiteri utzi dio. Eta Binegoren taldekidea jarri dira buruan. Baina Binegorentzat ez da aurreko iesaldia kezkagarria. Aurrean ondoen sailkauteko gizonare bere taldekidea da, Attila Walter. Beraz gaur nahierara darama lasterketa Jumbo Vismak. Markinatik Trabakoara bidean. Igor Arrieta. Demoraldi hasieran zalantza batzuk izan dira, bere inguruan ez baita urten demoraldi hasieran iaz bezain ondo ibili, baina esan duguna egunak pasala, gero eta maila hobe ari da erakusten. Uste dut azpimarratu behar dela, Igor Arrieta hain gaztea izanik eta dabilen lekuan ibilita nola dabilen ikustea. 20 urte baino ez ditu, lehen esan dugu, eta atzo ere bai, Worldtourreko lasterketa bakar batean ere ez da hasierako iesaldirik ailegatu. Gaur ere, iesaldian sartu diren txirrendulari guztiak Worldtourreko gizonak ziren. Eta berak 20 urte izan, Azurki, Krabelin igo, eta hor Binego eta beste gizon oso indartsuen inguruan izan. Eta orain, Trabakoera bidean, azken kilometroetan, 50 kilometro falta direlarik, erasoa jotzeko kemena eta adora izan baldin badu, uste dut, badela zerbaiten seinale, eta txirrendulari honekin pazientzi izan ezkero, lehen urtean bereziki eta urten ere horrelako ekintzekin erakutsi du, badaukala gaia, eta gaia dagoen lekutik, zerra atera ere egoten da, eta denboraren kontua izan daiteke hori guztia ziurtatzea. Iaz, obran kaminon gazterik onenaren saria jasatzen Igor Arrieta. Zazpigarren amaitu zen saikapen nagusian. Iaz, gaurko egunez, arraten amaitu zen etapan, eguneko iesaldiaren bila ibili zen Igor Arrieta. Taldetxo batean mugituta Madrazo, Kamnak, Ermai, Elizondo eta Barrekin. Asturiasen ere 6. izan zen lehen urtean. Beraz, bere debutu urtean eta 19 urterekin horrelako lorpenak egin eta orain hain erraz ikuste espaldin badare, Worldtourrean azken etaparik gogorrenean txirrendulari hau, begira zen nolako planta dakan. Egia da, itxurarekin bakarrik ez dagoela inora joaterik.
Hor, Pulito Barcinak esaten zuen moduan, Venga, zaina Igor, behar dela. estás ahí entre los mejores, nada, ahora Bahrein va a llevar eso rápido, esa no es nuestra guerra, venga, aliméntate un poco, come, bebe, venga, hay que pasar Trabacúa, los repechos en el sitio y vamos a hacer una gran extensión ahí suya, oso ondo soaz, Igor, venga, aurrera, oso ondo, aupa. Hala ikusten dugu behintzat, oso ondo, eta bizikleta gaineko itxura behintzat zoragarria dauka, eskaparate batean erakusleioan jartzeko modukoa, eta gaia ere bai, berriro diot, azkeneko etapa da, 6. Bulturreko lasterketa gogorra eta azkarra joan da, txirrindulari batzuk uzkaldu egin ditu nekeak, eta Igor Arrietaren agerraldirik nabarmenena azken etapan izaten ari da. Hori uste dut, esanguratsua dela eta nabarmendu egin behar dela. Bere neurrian, ezin euforiak mozkortuko baitu orain, baina uste dut, Igor Arrieta gaur ere erakusten ari dena, hori dela hitz batean esateko, txirrindulari batek duen kasta edo klase. Ezagutzen ez duenari esango diogu, junior mailan Espainiako txapeldun izan zela erlojoaren kontra uartearakiko mutila. Ayuso izan zuen aurretik Llucmajorren eta orain 2 urte, 23 urtetekoetan aurreneko denborale egin zuenean, garaipen asko lortu zuela, hasi Iturmendin, etxe inguruan, Beasainen urrena, Castelloko boltan, Ondan, eta Biztabelako etapak, eta sailkapen nagusiak ateatu zituen, Espainiako txapelketa irabazi zuen Alakanten, erlojoaren kontra, eta euskal ziklismoak gaur egun duen harribitxietako bat da, Genfarmako mutila. Egira norekin doan, Birgodo eta Mauro Schmidt Kopi Bartali aste irabazitako txirrendulariarekin. Hitz handiak dira, kontrario gogorrak, eta lare ordoa. Begira, kofidiratzean lanean. Jon Izagirreren zatere, ez da egoera ona. Eta lasterketa ona egiten ari dena, Txomin Juariz ere, honenen artean, Markinarra bererritik pasada, eta hor da, Mikel Bizkarrarekin batera, honenen artean. Etxe inguruan, bai, Txomin aurreneko etapan ibilitzen alde egin da Bastidako etapan, eta saiatuenaren saria jaso zuen Bastidakoen mugan. Minutua. Gertuago izan du taldeak, lasterketa burua. Trabakoako errepidean, errepide gozoa, zoru honeko errepide zabala. Eta helmugakoak zertan izango diren ez dakigu, Fermin, baina aurreko esprint berezietan dauden gainsariek gaur ez dute pixurik izango sailkapen nagusien. Iesaldikoek hartu dituzte markinakoak, Eibarkoak ere bai seguraski, horren bestez, alderdi hortatik buru uste bat gutxiago izango dute, sailkapen nagusia lehiatzen ari diren gizonek. Lagun, Krasvik Walter, Jumbo Fismakoak. Rubén Guerreiro Movistargoa eta Esteban Chávez eduko izangoa. Eta uste dituzten atzerapenak sailkapenean. Hungariako txapelduna, minutu eta 43 segundora. Eta laurak pasatzen. Berrogeita 5 segundora da, hirukotea, Igor Arrietarekin, Arrieta Smith eta Birgodorekin. Eta minutu eta 5 segundora. Talde nagusia. Haze gozatua, Jumbo taldeko txirrendulari izateaga. Mundu guztia talderik gabe ote zegoen, mundu guztia edo, bira, aipu horiek eta egin dira. Kezkatzekoa ote zen Jumbo Vismaren egoera, taldekideago soindartxu etzeudelako eta bar, begira. Azkeneko etapa seguraski izan duten lasaienetako bat izaten ari da eurentzat kontrolan aldetik. Beste batzuek erasoari ekin diotenean, eurek ere pentsatu dute erasoa izango dela defensarik onena, sartu dira joko horretan, 2 gizon sartu dituzte, ez nola nahikoa gainera, maila handiko gizonak, Krasvik Turrean podiunen izandako gizona, Attila Walter, lehen urtetik aurtengora urratsik handienetariko eman duen Hungariako txapelduna, eta atzean errelebo bakar bat ere eman gabe, bineko kriskitinak hor, seguraski. Sasoia eta gorputzaldia lagun,
Alkapeneko lehen da biziko postua, alde handirik ez hori bai, beti izango da guk esaten duguna baino kezka handixiagoa, baina ibilbidea gogortzen denean, jakin da. Indartsuenak abantaila hori izaten duela, patxadaz eta lasaitasunez begiratuko dio falta den ibilbide zatiari iazko Tour garraileak, Pinego Danimarkarrak. Errepide zabalean, ezkerrera, egin behar izan dut hemen. Guera, gogo ikerria dau. Bai. Zuzengunen luze, tentea. Bai, hoxe. Ikusi egiten da urreko. Goga ikerria. Errepide zabala. Zorua bona, baina benetan hemen inguruan ibiltzen garen horrentzat. Goga ikerria oso, Amaitu. Ez da gogorra, baina... Motorrean igotzeko behar, Alfontxo. Hobe. Bai. Eguraldi honekin gainera, hobeto, Eta Kofidis orain. Kofidis. Jon Izagirren ere kezkatzekoa da, egoera. Aurrekoak harrapatu behar daude, eta Jon Izagirre gogoan izango du. Lehen urtean egin zuen Izuako igoera arraten bera izan zen nagusi, arraten eroria izanagatik ere zutitu, aurrekoak harrapatu eta esprintean menderatu egin zituen, beraz oroitzapenek laguntzarik eskaintzen baldin badute, hori berrituko zuen Jon Izagirrek eta aurrekoak harrapatu ezkero esango dio bere buruari, igueren eta gero jaitxieran ere oso jaioa denez, aukerak hortik etor daitezkela eta hori jorratu Lan bikaina, mutilak, lan bikaina, ezaztu orain edaten eta jaten, azken txampa iritsiko da berehala, bakizu, feitxiera hori, maiabe aurrekoa egin ondo, gero latigo handiago eta Eibarko zeharkaldeetan, eta gero egurra hor, isuan eta ean orain izten garen, oso karrera hona egiten ez biak, animo mutilak. Euskaltel ondo, oso ondo gaur Euskaltel. Etaparik onena, segurazki. Bi lagunekin gaur bezalako etapa batean, orain arte ezinean ibili dira gaur multzo nagusian bi lagunekin. Ken Farma, Igor Arri eta horrean duela, zoragarri. Aurrean, tartean, kasu honetan, 27 segundora doan, hirukotean Igor Arrieta. Gerturatzen ari dira bintzat, gerturatzen. Eta luzea egiten da, bai, luzea. Ez da nahi ordurako amaitzen. Ikusi egiten da amaiera eta ez da inoiz iristen. Ruben Guerreiro. Eta taldearen atzeko postetan da, Eskil Mose, mailote urdina. Ezagit gaur ematen du bere egun ez duela, Danimarkarra ikusiko dugu aurrera baina orain arte bintzat ez da gustura, Hemen Guerreiro, Ez dakit, Balterri utzi nahi dion pasatzen, ezin duelako. Birgodok hemen arazoren bat izan du. Bai. Baina arazoa baino gehiago, lehertuta gelditu da. Arazo fisiko izan da. Lehertuta gelditu den jondik ere, bestela intentzio gehiago izango zuken aurrera egiteko. Bariz izan etapa jaztako da, Birgodo. Ziklista, sendoa. Potxe egitea. Hori denez potxe egitea. Eta Schmidtekin batera, Igor Arrieta hor. Larri bera ere, sufritzen bera ere, bai. Minikera garri eragiten du mendate honek. Hirugarren mailako mendatea baino ez da. Aurrekoak antxe, Bai. Aurrekoak antxe, Txalotzeko, eta mina handiagoa egiten du, maila beti pasatzerakoan, hor dauden herripek, Hor lehertu da. Bai, potxe egin du. Ja, Schmidten ritmoa gehitxo iruditu eta sufrimentuari amaiera emana izan dio. Berez ere Feinsteiner. Bai, Kofidiko bi eta Feinsteiner bera ari dira erreleboka. Fermin, 3 lagun, Markinara jetxi direnetik, Simon Geiskeren gurpilak aldian mentxanda ematen dio Feinsteinerri, eta lehen 3 lagun horien artean, bi Kofidiko eta Feinsteiner bera zen, lehen igoera guztien bezala lanen ari dena. Kofidisek, Jon Izagirre nahi du berriz ere podiumean, 6. izango luke Jonek. Mikel Landa podiumean dago honetan. Bai, Alfontxo. Sufritzen ari dena atzan geratzen Jonatan Lastra, Bilbotarra. Kofidiseko hau ere. Bai, lehen lanean aritu dena, Geske eta Jonatan Lastra eta Feinsteiner. Eta benetan,
Ezinean doa, Bai, ikusten dugu indarkan atzean, bai. Bai, behin hemen ustu ezkero, kito. Hemen aldapa dago, emate ezpadu ere hemen aldapa dago. Eta Storer du, godik hor gaur. Bere ondoan, Michael Storer. Beno, Simon Geschke Alemaniarra. Kofidisekin, morroi lanetan. Gaur ez da asko iztaratu, Simon Geschke. Omen ordu, Hofstede ordu, Binekok, eta gero Jon Izagirre. Binekoren gurpilan ari da etapa egiten, Jon Izagirre. Ahmirel ere ordu godik, eta Greguar dela uste dut beste, Fermin, eta Greguarren bi hitzera egin nahiko nituzke, oso txirrindulari gaztea izanatik sekulako maila ematen ari baita, eta Mark Madiotek Grupama taldean egin duen aztegia, benetan goraipatzekoa da, azken 5 urte hauetan, aztegitik profesionaletara txirrindulari gehien atera dituen taldea da Grupama. 18 txirrindulari atera ditu, beste guztien aldean oso oparoa izan da bere uzta, eta urten ere 7 bat behintzat pasa ditu profesionaletara, eta horietan onenetarikoa Oman Greguar da, 20 urte baino ez ditu txirrindulari horrek, eta urten Estrade Bianchen 8. postuan sailkatu zen, Laiguegian 6. izan zen, Ardexen 5. ere bai, eta beste hainbat probetan ere, bilbide gogorreko probetan, nabarmentzea lortu du. Hau, lehen da biziko urtea, lehen urtean afizionatu mailan eta haundiak egin zituen, eta profesionaltara egokitzea benetan izugarria izan da. Lehen urtean ia dena irabazi zuen, maiatzaren erdirako 4 lasterketa irabazita zituen, beste Liège, Baston, Liège. Eta Leni Martínez. Miguel Martínezen semea. Eta Miguel Martínez, Aitona Mariano Martínez, eta Osaba Yannick Martínez. Bai, Alfonso? Bai, osatxoan nire gusturako, Oiarren talde txontan, Mikel Landa nahiko hartzean doa, hor Mikel Bizkarraren alboan, hartze partean doa, Mikel Landa. Mateo Sobreroren ondoan. Bueno, Mikel Landaren berri izango dute taldean, eta Penstein erremen daramatenerako esan liteke. Ondo izango dela Mikel Landa. Leni Martínez aipatu dugu, Xavier Martínez, Kataluniako goltan. Oso matunen. Bere aurreneko itzulia hundia izan du, golturreko aurreneko itzulia, eta 12. amaitu du Kataluniako golta. Roglic, Ebenepul, Almeida bezalako jendearekin lehiatuta. Lehen urtean Roman Greguar eta Leni Martin izan ziren talde horretan mendatetan gora gehien abarmentzi zirenak, eta beste bat talde horretan dabilena Penoe da, gizona azkarra, eta aurreneko 10 postuetan behin baino gehiagotan ikusi dugu. Aurten, aztegi horretatik 8 txirrendulari pasadira profesionaltara, 7 Grupama taldera bertara. Izugarrizko aztegi lanketa egin du Mark Madiotek azken urte hauetan. La Pavera gozo. Maia bira orain. Maia bitik Ermura. Ea izuan nola pasatzen duten. Ze Erne. Ideari dira egiten haue. Schmidt ari da atzetik aurrerako lasterketa benetan bikaina egiten, Begira 12 segunduraino gerturatu zaie txirrendulariagoi. Schmidtek birgodo eta Igor Arri eta utzi ditu. Trabakuan gora atzean, eta asko gerturatu da lasterketa burura. Benetan bikaina egiten ari den bakarlana. Puntu gehiago Guerreirorentzat, 26 orain Guerreiro. Barrenetxako 25 Trabakoan gora atzen geratu baldin bada, Jonathan Astra olain, sartzear da, talde txorretan Bilbotarra. Guerreiroren aldetik arrisku baina beste aurrena pasako balitz, parekatu egingo luke. Eta gero, aurkaregin zer gertatzen den, lasterketak ze bilakara izaten duen, baina arriskuan legoke Jon Barrenetxearen mendiko sariko lehenbiziko postua. Mauro Smith. Suitzerra. Giroan etapa garaipena, eta urten
Hopi Bartali astea irabazi du txirrendulari honek. Mendibizikletan ibilitakoa da. Attila Walter bezalaxe, mendibizikletan eta ziklokrosean. Eta pista ere bai, egin zuen gaztetan. Tokioko jokoetarako Suitzako laukotean sartu zuten. Daniel Hisiger ezagunak hautatu zuen pistako talderako Mauro Smith. Eta Mauro Smith, barkatu, Montaltxinoko etapa hundian ezagutu genuen, giroko etapa ikusgarri hartan. Rantxe, lasterketa buruarekin bat egitera doa txirrendulari. Eta aita nioen, ez profesionaletara ailegatu zelako, baina afizionatuetan 23 urte bitartean Suitzako honen txuenetarikoa izan zen, eta etxean bizikleta beti oso present izan dute, esmistarrenean. Aitak autotaller bat zuen eta berare afizionatuetan ibiltzen zenean, han bertan jarduten zuen lanean Mauro Schmidtek. 23 urte ditu, oraintxe Esteban Chavesekin bat egingo duen Soudal Quick Step taldeko txirrendularia. Etapako horreneko 5 mendateak bota dituzte. Korri eta azurki, gorla, krabelin eta trabakua. Aldapatxau gorra egiten da. Oso gorra. Mingarria egiten da. Berezik katxera baten ostean datorrelako. Baina bidean. Chavez eta Smith. Krabelin adinakoa izan gabe, Krabelinen antzeko ondorio guzten ari da, Fermin. Balterrena aipatu nahi nuen adibide horrekin. Eta Krasby berare bai. Hemen hanketako mina ikeragarria da. Katxera baten osteko horrelako aldapauek lehertu egiten dute txirrendularia barrutik. Sensazio oso desatseginak eragiten ditu bat justu xamar doanean. Eta gorputzari buelta mandakoan hori bai, eta orain Attila Walter badirudi buelta ematen ari zaiola eta segurazki aurreratuko dela, baina aldaketa bortitz hori oso baldarra, oso gogorra, eraman gaitza egiten da. Eskeatzean, Feinsteinerrei gurpile eman azkasu honetan. Eta tarte honek segurako penditza dauka, mailabeko tarte honek, Hemen ere esango dute, Fermin. Ermuti barren Aibarrera zuzenean zaltzagoen etortzerik. Hau ere sartu eraltzen duten. Bera Chavez, Smith, bastidan bigarren izan zen, Jaiterrek irabaztako etapan. Aurrean den Suitzarra bigarren saikatu zen. Herreiro eta Krasvik. Eta ez da parte Attila Walter. Ez eta Krasvik eganka pikin bat. Altzatuko du seguruenik, Walter gainean izan da. Bakarka baino. Bien artean arraza bingu baitute berriz ere burura llegatzeko bidea. Anguaeko formolo irudietan ezkerraldean. Minutu terdi. Diferentzia gora nabarmen. Atzean ja kilometro askotan aritu da beste Feinsteiner behintzat. Eta berare ja indarge ahalmena baino gehiago eginala. Zertatu nahirik pedaletan, baina ibilbide gogorrean indarra da. Egin asmo dena ahalbidetzen duen ezaugarri nagusia. Indarri gabe, asmoak oso kamuts gelditzen dira. Sartzera da. Walter berriz ere ailegatu egingo da. Krabelinen geratu eginda. Chavez erasoan berriro. Erritmo aldaketa oso bortitz egin gabe, baina erritmo bizituz. Education Firsten itzulia egin duen proposamenaren aldetik benetan txalogarri iruditzen zait. Eta alderdi horretatik uste dut
Juan Magaratek duela izugarrizko meritua. Itxatxi die, erasorako gogoa edo jarrera. Otarkortasuna. Maiabia hemen, ja zitzuleak eta pamaiera izan zen hemen. Maiera bitxia izan genuen. Maiabian Lasov eta Bineko eta Hanka lurrera bota beharren izan ziren. Maiabiako azken aldapatentean. Iesaldeak egin zuen bidea egun hartan. Rodríguez Andaluziarrak irabazi zuen etapa Marsuler menderatuta. Eta lehen, edo atzo Gernikan eta Musikan eta Larrabetzun eta lehen Markinan eta aipatu ditugu moduan, Maiabian ere esan dezagun. Gorka Arrizabalaga eta beste Mikel Pradera ere txirrendulari profesional bikainazkoak, izandakoak, eman dituela Maiabiak. Eta Maiabiako eskolan, hasi zela. Munduko txapeldun oia, Igor Astarloa. Gero Ermua izango da lasterketa, Igor Astarloaren herria. Igor Astarloa, Aitor Galdós, Aitor Hernandez, Ermuak berak eman ditu batzuk azken urteotan. Laurak elkarrekin, eguneko ieslariak minutu terdiko aldearekin. Eta atzean oraindik Goiarren festa ez da hasi. Isuan zai izango dira. Ez da hasi, ez da hasi. Krabelinen hasiko tezelakoan, baina ez da hasi. Nik garbi esan dut nire uste zeintzen, Fermin. Han Mikel Landak astinduko ote zuen, taldekiderik gabe gelditu edo taldekideak amustu eta zeregin handirik gabe geldituko ote ziren, eta hori zen nire gidoia, baina ez da oso-osorik bete. Beraz, izuan gora bai, izuan gora. Ea izutzeko moduko erasoak diren. Horren gogoa eginda gaude. Eta izango da. Gogoa eginda gaude eta hau egia. Asko eta asko, eman beharreko guztia eman da, seguruenik. Zer geratzen den zalantzarekin. Izuan izango da, mugimendua. Apurren bat baute den oraindik ere, baina zalantza galtzeko bildurra. Izango da mugimendua. Nik uste dut, Godik. Eman, Alfonso. Bai, Oiarren multzak Laister harrapatuko du, hemen aritu gainean jadanik Igor Arrieta. Igor Arrieta. Iaz ere, agerraldi txautzi zuen Igor Arrieta, azken etapan itzulian. Eta urten ere, bai. Segurazki hor talde horretan. Txabez, zertan. Aserre ez dagoelako akordiorik. Aserre ez dagoelako akordiorik. Kontu eske. Ruben Guerreiroren erritmoa bizitzen. Zer gabiltza, zer gabiltza. Walter eta Krasvigekia ikusi dugu. Bate soberarik ez dutela, beraz irautearekin aski izango dutela. Eta aurrera egiteko motiborik gutxien eurek dute. Mendik aurrera, behar bada atzean ere lanen bat behar izan ezkero egiteko, oso urruti ez joatea, komunitzaile Krasvigi eta Attila Valterri. Eta zein burutazio izango duten, baina ez batera harritu atzean izango den eraso festa horretan Binego berak ere errematea jarri eta aurrekoekin bat egiteko asmo izaten baldin badu. Zuan gora nere ustez, Godik, Henri Masek, Mikel Landak, behar bada Jon Izagirrek, Binegok erasorako intentzioa izango dute. Eta intentzioa eta orain arte behintzat almena izan dutenez, Suziri festa izango delakoan nago. Ermua. Areition behera. Horren Guerreiro hemen, Krasvigen aurrean, Attila Valter gero, Esteban Chávez eta aurrena, Mauro Schmidt. Smith badoa. Hemen elkarren arteko sesioan eztabaidan ari diren bitartean, Mauro Schmidt txaka bere bidea egiten ari da. Chávez lagunduko dio.
Beno, bi geratzen dira, bi igoera, eta igoera hau da, orain datorren hau da, igoera, ja, geratzen diren bi hauetan, hausteko igoera hau da, izua, pero urkaregi dute. Ja, igoera eramangarria da, urkaregi. Mauro Smith. Kopi Bartalia estean ibili da, zoragarri. Aurreneko postuetan, egunero aurreneko postuetan. Riccionen, Logiano, Fiorano Modenesen, nahieran ibili da, orten, Kopi Bartalia estean. Denboraldi hasieran, Kade Levans klasikoan, halako agerraldi txalogarri bat utzi zuen, azken metroetan. Eta bere garaipena giroko etapa da, Montaltxinon esterratuetan euripean egintzen egunean lortutako garaipena. Alessandro Kobirekin elmugeratu zen eta esprintia menderatu zuen. Hemen Igor Arrieta atzera begira eta atzean hor ikusi du Dragoi gorria, zua dariola, baina gaur ere bere arrastotxoa, bere zigilutxua utzi du. Eta seguraski tropelo horretan izango den gaztena izango da Igor Arrieta. Hemen Schmidt, 20 segunduko zuloa, 20 segunduko zuloa, hau bidea egiten ari da. Beste baino freskoa gailegatu da. Eta inorrekin bizkarretan hasi gabe aurrera jotze erabaki du. Eta egin kontu sasoiko dagoela. Kopi Bartali astea irabazita etorri dela itzulira. Kubeka taldearekin pasatzen, Hegoafrikako taldearekin, 2008 batean, iaz ailegatu zen Lefebreren altzora. Eta aurten amaituko du kontratua. Italiako giroan etapa, Kopi Bartali astean, etapa eta sailkapen nagusia. Belgikako turra iaz. Chavez, igertu duzaio polita, hor hau begira geratzeagatik, Smithek alde egin dio. Gogoa eta almena baduela esan liteke, gogoa baduela erakutsi du, almena ere bai. Hauek kontu eske ari zela, hauek pasatzen ari etzirela ikusita, tematu da hemen hauen gurpilean jarrita eta bien bitartean besteak aurrera egin du. Indarrik balu, izua berarentzat mendateko kia. Bai. Indarrik balu, baina Schmidten erritmoare ez pentsa motela izango denik. Schmidtek ez soilik Kopi Bartali astea irabazi, aurten denboraldi esieran jokatu zen down under itzulian, 5. postuan amaitu zuen. Ez da ura oso gogor horietarikoa, baina Goldurreko lasterketa batean 5. egiteko kirol maila ona behar. Ez, eta hemen itzulian egin dituen postua kontuan izan da, Xavier, hau sasoi bete-betean dago. Bastidan esprina lehiatu eta 2. izan zen. Santurtzin, etapa gogorra izan genuen, 3. amaitu zuen. Atzo, Amuru eta Etxanon, 5. sailkatu zen. Atzetik aurrerako egin du, Mauro Smithek egin, ailegatu, eta aurrean ziren guztiak, gurpiletik kanpora utzi ditu. Soidal Quick Step gainera zerbait lortu nahirik ari da nola edo ala. Atzoko etapa horren adierazgarri. Andrea Bendram eta Taneo eta atzeko taldean Chavez Amainako herri pasar honetan, Chavez aurrera jotzen, geratzen ari dena Atila Valterra. Bai, aldapa guztietan ikusi dugun ari gara ikusten, igoera honetan ere Atila Valter oso justu doala. Chavez, Guerreiro, Crashvig ere lehen larri zen, mailabiko aldapatxoan. Eta atzean orain Grupama. Ez nioen lehen Soudal Quick Step taldeak ere zerbait kendu nahi diola itzuliari. Eta atzoko etapa horren adibide, hasieratik Bilagun, Kabaina eta Kataneo esaldian sartuta, gero Baggioli eta Smith bera esprintean sartuta, baina atzo haserre pixka bat ere izango zuten, 2 postu hain onak lortu, baina garaipenik gabe geldituta, gaur zuzendaria serio arituko zitzaien behar bada gauzak zertan diren esanaz, eta Smithen ahalegin serioa da.
Hemen Godirekin dago itxaropena, eta Grupama taldeak erantzungizuna hartzea erabaki du. Aldapa gora, min emateko intentzioz. Binego dago oso ondo, Binego mugimendu guztiak. Begira, Jumboko bat nola ari den geratzen igoera horretan. Hemen atzealdean, gero eta atzerago. Den Omen eta Hofstede ziren hor, Binegoren inguruan. Eta aldapa txiki hauek. Aldako berotuak hartu eta gero aldapa txiki hau ezen horako ondorioak izaten dituen. Oso mingarria dira. Aldapa luzeetan, hasi ere beste erritmo batean hasten zara, luzea den kontu horrekin erritmo egokitu egiten duzu, baina hemen ondo doana eta justuxiago doana den arteko desberdintasuna errazago nabarmentzen da, erritmo oso bizien ekinez gero justuxan bardoana lehertuta gelditzen dago. Hemen orain beste modu batera hasiko du izuako igoera Schmitze berak ere. Ja badaki gutxi gora bera 15-20 minutuko lan bat egin behar duela eta gorputzari denbora ematen zaio behar duen erritmora egokitzeko. Aldiz, 500 kilometro bateko aldapan, bizi-bizi hasten dira, minut erdi, 2 minutu, 3 minutuko esfortzua dela eta hor Justuxan Mardoanak hanketako mina izugarri sufritzen du. Garapena duzatu du Krasbijek. 4 kilometro pasatxo, 9 gorako bataz bestekoa du. Ematez badu ere, izuak, arratek. Oso igora berdintxua da, denbora guztian. Ez dauka Krabelinek bezala hain aldapa gorrik, baina Krabelinek atxeden aldiak baditu honek, ia denbora guztian zailtasun bertsua du. Errepide hona du, zoru hona. Hemen Mauro Schmitz. Soldaduk ester, talderik onena da. 4 minutura du, bigarrena Movistar, 4 minutu erdira, hirugarrena Jumbo Fisma. Horreti dara mate, soldaduk estepekoek, dortxal gorria. San Omen atzean orain. Krasbije hor segitzen du behin bitartean, Chavesen eta Guerreiroren gurpilean. Eta Schmitz igartzen ari da, aldapa. Ondo doa, baina... Bai, antzeman behar du. Antzeman behar du. Eroso joan, bai. Atzetik aurrerako egiten, asko eman du. Bai. Asko eman du. San Omen. Chavez ari da igora onda egiten, orain, Eta hemen zer, Binego konformatuko alda hor irautearekin. Ikusita etapa garaipenerako ja talde kideek ez dutela aukerarik izango. Eritzatik harritzeko izango, Xavier. Ja, lanean hasi denerako Omen modu horretan, ez dut eraso izango dutela intentzio, Fermin. Bera izango da, mugitzeko asmotan. Bera ari da erritmoa gogortzen denean gero normalean behintzat lideraren erantzuna etorri hoi da, eta hor intentzio bat ikusten da. Ja aurreko berriketak eta amaitu eta lasterketa gogortu egin nahi dute, indartsuena nabarmentzeko jokabide hartu dute, San Omen lertu da eta Binego uste dut buruan azken etapan ere salkapenak erakusten duen lege hori berretsi nahi duela, indartsuena bera dela legia. Minutu ingurura, Maiotoriaren taldea, tartean direnak, 20 segundora. Krasbij, geratzen ari da Krasbij. Guerreiro eta Chavez beraz. Schmitzen bila. Krasbij eta pikima datzen dago. Atila Walter. Eta toz, Schmitz atzetik, Chavez eta Guerreiro. Begira Jon! Jon Izagirre pasada burura. Maiotoria gainean duela, Mikel Landa gero. Ia. Hasi da festa, atzean hasi da festa. 41 segundura gerturatu dira. Jon Izagirrek lehen urtean sekulako igora egin zuen. Begira orain Binego bera. Enrik Mas eta Jon Izagirre Mikel Landa gaur atzean gelditzen ari da. Jausten dioten. Binego erraz. Atila Walterrek orain metrotxo batzu eta meintza laguntza emango dio erritmo bizitu egin beharko du. Baktu da gurpilan duela. Eta bi euskalduna larri gaur Jon Izagirre eta Mikel Landa heldulekuari azpitik helduta. Eta Lasturianan gora ez bezala Jon Izagirre aurretik duelaren gurpilan sartu ezin da Murgiarra. Mas, oraingoz gurpilan Walter. Jonas Binego, Enrik Mas, pikin bat atzerago bi euskaldunak. Eta Mikel
orain Joni aurre hartuta, ia bien artean bide egiten duten, ia zuloa izten duten, ia masen gana gerturatzen diren. Hor patxada jokatu behar dute, erabat itxutu gabe, hori egin zuen Lasturien angora Jon Izagirrek, erabaki zuzena izan zen, eta gaur zertxobait beteago ematen du Mikel Landak, bigarren postu hori zalantzan egon daiteke Enric Mas, senduago ibili da Jonas Binegoren gurpilean, eta oraindik helmugara 30 kilometro falta dira. Landak 23 segundo dauzka Enric Masekiko. Jon Izagirrek gutxiago. Jon Izagirrek 3 segundo besterik ez. Beno, buruan Mauro Smith, buruaren gandik gertuen den bikotean Chavez eta Guerreiro, orantxeia denak elkarren gainean dira. Eta hemen da, Krasbigen gurpila hartuko du orain Binegok. Beste estutu bat eta honek, segurazki Fermin aldendu egingo ditu Mikel Landa eta Jon Izagirre. Honek beste estututxo bat eukiko baitu, beste erritmo bat, eta Attila Walter geldituta ikus dezagun orain erreferentzia zer egiten duen, baina ez da arraz izango Mikel Landarentzat eta Jon Izagirrentzat aurreko hiruko horrek duen zulo hori istea. Mikel Landak ematen du orain zertxo bait gorputzari buelta eman diola eta erritmoa zertxo bait bizitzeko indarra izan duela. Krasbigekin segitzen du Binegok eta Jumbo Vismakoen gurdian Enric Mas beste inorrez. Eta Krasbigek badauka zerbait emateko Krasbigek. Badauka. Hau ez da itxutu, hau ez da laster eta buruari eustearekin amorratu. Mikel Landa ondo orain, lehen da biziko berotuan uste dut hankazainak kiskali dizkiotela, baina orain igora ona ari da egiten, Igita txikia eta Felix Gol, igita txikia atzoko garailea. Igita atzetik aurrera nabarmen, igita oso ondo. Jon Izagirreren gurpilan sartzen ari da kolombiarra. Lehen baino hobeto esango nuke Mikel Landa orain. Aurreneko erritmo aldaketak egin dio kalterik handiena. Baina orain egoskor, etxigabe, diferentzieri eusten, zuloa ez handitu ez txikitu, hortxe dago pare-parean. Eta liderra sendo, liderra ondo babestuta. Krasbi lehertu da, Ruben Guerreiro emango dio orain estutua, izan ezkero Enric Masi, baina begira Binego bera bakarrik. Elmugarako eta 9 kilometrora, izuan gora, liderra mailotoria Jonas Binego, zur garailea bakarrik ari da geratzen. Guerreiro lagundu nahi du Enric Masi, Jonas Binego jaun eta jabe aurreko egunetan bezala une erabakigarrietan aldapagora onena izan da Danimarkarra eta Aixe harrapatuko ditu gainera Smith eta Chavez. Hau da erreztasuna, hau da nahieran ibiltzea. Eta aurrera egin nahiko du. Honek ere nolabait Pogačarrekin duen gerra psikologiko horretan, haren erakustaldien pareko zerbait eman nahiko du, bera ere turrera bidean, sendotasun handiarekin aurkeztuko dela erabakita uzteko. Beno, llegatu da lasterketa burura. Arnasa pixka bat hartuko du eta ez da harritu beste estutu bat ematen baldin badio lasterketa buruko hirukoari. Smitzekin eta Chavezekin bat egin dut eta badoa. Erritmoa bizituz, badoa. Hoien erritmoa ez da orain. Berarentzat ez zer. Bakarrik. Egun guztia gurpilan egin eta gero freskoago dago eta bai, aixe. Utzi ditu Chavez eta ez da, harritzeko abestalde Mauro Smith, asko jota etorri baitira unaino, bata zein bestea, eta atzean gerturatzen ari dira Landa eta Izagirre Igitarekin, Movistarreko bilagunen gana, Guerreiro ja aurretik endu da, Enric Mas, hauxe da, itzuliko azken mendate, garrantzitsua azken mendate erabakigarria urrengoa urkaregi izango dute, 11 segundo, 22 segundo, kilometro terdi inguru geratzen dira, izuako gaina harrapatzeko. Hoxe da, den hankaz gora jartzen gainera. Atzetik Igita da Jon Izagirre, Mikel Landa gero Felix Gol. Enric Masek ere betealdi izan du. Lehen Binegoren gurpilera erantzun eta bazirudien Mikel Landa eta Jon Izagirre euskaldunak menderatzeko moduan izango zela, baina orain berare sufritzen ari da, zuloari eutsi ezin da, Mallorcako Movistar taldeko ordezkaria eta igoera bikaina egiten ari da txirrendulari hauetzatik, baita Sergio Igita atzoko etapa garailea ere. Atzetik aurrera etorri da eta txirrendulari tiki harina eskalatzaile bikaina izaera erakusten ari da. 8. dago Igita. Jonen eta Igitaren artean 4 segundo daude. Jon Izagirreren eta Masen artean 37 hor. Arte una alde Mikel Landa dauka, besteekiko, inguruan dituen hoiekiko.
16 segunduko zulua zabaldu du Jonas Vinegok. Eta hau erlojuaren kontrako saioan ere, egin kontu oso ondo moldatzen dela, eta horren bestez dituen indarrak ondo kudeatuko dituela, oraintxe bertan abiatu duen garaipenerako bidean. Smith Enric Masen gurpilean, Jon Izagirre eta Mikel Landa atzerago. Gerturatzen bi euskaldunak, egita orain zabaldu eginda. Errelebo eskatu dio Jon Izagirreri eta baita eman ere. Saikapen nagusiko aldeak hortxe dituzue eskudiko zerrenda horretan. Mikel Landa, 2. amairura, Jon Izagirre, 6. 34, Mas 37 egita 28. Mauro Smith hau atzerago dago. Zurua onditzen ari da eta hemen atzean uste dut, honen bestez etxiko dutela, garaipena ez, podiona dagoela jokoan eta podin horren lehian. Eta oraindik hor dago, 2018ko aukera. Jumbo Visma taldeko txirrindulari bat izan zen orduan garaile, Primoz Roglic, baina gero 2. eta 3. urrenezurren Mikel Landa eta Jon Izagirre bi euskaldunak eta urten horretarako aukera egon, oraingoz egon badago. Jaitxemen talde itxiz. Eskaldean ibili den Guerreiro. James Knox aurrexago. James Knox atzo aurrean ibilizena. Godi ere hor da, baina Baku Xamar Fermin. Ez dauka Paris-Nizan izandako pedal kolperi, Paris-Nizan Pogačarren atzetik. 2. izan zen. Eta Binegoren aurretik. Bai, Binego baino gehiago izan zen, zertxo bait gehiago. McNulty. Serio Mikel Landa eta Jon Izagirre lanian, baina 30 segunduko zulua zabaldu du txirrendulari honek. Honek ez dauka hanketako minik, honek almena dauka. Eskalatzailea da, begira horren gorputz meharrari. Herrialdea bera mokorra baino ere estuagoa, txirrendulari txikia, piztu batean, jendearen auspo animo eta txaloak entzunaz, ezkerretara begiratu du, badakian aurrera esago ezkerretara hartu beharko duela bihurgunea izuako gaina harrapatzeko eta gero ondorengo kilometroak ezagutzen ditu, lehen horti pasada eta lasterketa. Errepide ikusten lanak izango ditu Jonas Vinegok hemen dagoen jendetzarekin. Eta Jonas Vinegok Bastidako etapan ia esprinean erakutsi zuen aurrenekoz bere burua. Sprint bonifikatu batean azaldu zen. Itzuliko maillot horia helburu zuela erakutsiz. Eta hemen da itzuliko azken mendate handian lasterketa buruan aerio guztiak gurpiletik aterata. Itzulian 6. eta 2. egina. Hemen da garaile izandako txirrindulari bat, Jon Izagirre atzetik baina 34 segunduko zuloa. Jonas Vinegok aurten lortu ditu itzulian lehen da biziko garaipenak, ez bat, 2 baizik eta 3 ere izan daitezke. Orain daraman zulo horri eutxi eta Ibarrera bakarrik helmugartuz gero. Denak etxekoak balira bezala animatzen euskal zaleak. Hori eskertzen dute guztie, begira. Danimarkarra da, baina euskal zaleen txirrindulari kutxuna dirudi. Vinegok oraintxe bertan. Aze jendetza. Aze lagundu beharra Fermin. Izango oteluke Mikel Landak edo Jon Izagirre gori, baina anima hundiagorik. Denak berdin, denak etxeko, euskal zaleentzat. Beno, hemen da. Jonas Vinegoia gaina harrapatzear eta hemen igitarekin Jon Izagirre. Horda, azterketa buran ibili den Chavez, horda Enric Mas, pikin bat atzerago Mikel Landa. James Knox ere sartu da, eta uste dut McNulty ere baiez, Godi atorra atzerago. Eta Simon Yates horrendik eta atzerago. Eta aldea gora ari da egiten. 38 segundo Vinegorentzat. Mikel Landa hor dator, bai. Enric Masen gurpila Mikel Landa eta Jon Izagirre. Igitarenean. Eta egin kontu, Matias Eskilmose, 3. postuan dagoen edo zegoen txirrendularia. Atzeratuta dela. Eta Godi ere atzera gelditzen ari dela. Mikel Landak 2. eutxi eta Jon Izagirre 3. postura igotzeko moduan egongo litzatekela oraintxe bertan. Enric Mas, orain erreleba ematen ari zaion gizona, atzetik baitago. Igita atzetik baitago, McNulty ere bai, Simon Yates ere bai, Knox ere bai, beraz, aurrera egin dezake. Jon Izagirrek baldin eta Godi atzean utziz gero, hori da bete beharreko baldintzetako bat. Eta bien artean 2 segunduko tarte baino ez dago. Godi 32, Jon Izagirre 34, gainsariak gaur erabakigarriak izan daitezke. Bigarrenarentzat 6 segundo daude aurrenekoarentzat, 10 daude, txura batean, aurreneko hau izango da, Jonas Vinegok. Beraz, bigarrenarentzat 6, hirugarrenarentzat 4 segundo.
5 segunduraino eraman du aldea. Inegok motorrari kentzeko esan dio aldamenetik. Enbarazurik ez egiteko eta Bihurgunen erreferentziak ezkerrera zenbat etzan behar duen zein eskuinera eta aurretik zer duen berak bere begiekin. Enbarazurik gabe ikusi nahi du handauka aurrean. Beste motor baten erreferentzia hori garrantzitsua da Bihurgunearen olakoa aztertzeko, baina aldez aurretik ere jetxia dutenez seguraski memorian ondo hiltzatu izango du jetxieraren ezaugarri oro Jonas Binegok. Hirugarren itzulia du eta hirugarren hau irabaztear da Jonas Binegok. Bigarren egina da, beste itzulia 6. postuan amaitua du, esan dizuegu aurreko bi itzulietan Roglitzen morroilanetan ibili dela hemen Euskal Herrian Jonas Binegok. Jetxiera bete-betean, berriz ere Etxebarrira. Eta dena bideratuta duka. Ez erortzea besterik, etzaio falta maiotoria berea izateko. Azte txistua daraman, Fermin, azte txistua daraman. Iazko turra irabazi zuen gizona Euskal Herrian jaun eta jabe. Bihurgunetik Bihurgunere garapen luzea gerraz mugitzen ditu. Etxieretan asko guzti dutena baino gehiago, estutzen da gorputza batzuetan. Hor ere pulsazioak igo egiten dira, konzentrazioagatik, izaten den tensio eta urduritasunagatik. Eta gero Bihurgunea moteldutakoan abiedura hartzeko, orain honetan esate baterako, hor pentsa Bihurgunea nola moteldu den eta orain sprint txikia jo eta berriro bizitu egin beharko du bizikleta. Ez diote segundu bakar bat ere jan. Profesionaletan Kolo Kuaik talde apalarekin hasi zen Continental mailan. Ziklista berantiarra izan da. Eta larre motzean hasitakoa. Dengurteko turra irabazituenean bere historioak azaleratu genituen. Goizaldeko 4etan eta jeiki eta arraindegi batean. Arraia gero kamionetan kargatzeko eta 11 lan egindakoa dela, baldintza oso gogorretan, oso txirrendulari xume eta apala, herritarren artean eta bere herri txikian familiarekin bizitzea gustatzen zaion horietarikoa, oso etxekoia, dengurtean turra irabazi eta gero luzaroan ezkutatuta egon zen eta turra goiduen arrakasta irentsi ezin da, ez depresioa jota eta horrelako konturi, baina egoera kudeatzeko, etxekoekin bildu eta ezkutatzea erabaki zuen, harik eta denboraldi amaieran Kroaziako itzulian agertu eta berriro bizikletari, berriro lasterketei ekite erabaki zuen arte. Honek istripu handia izan zuen, bizikletan hasi eta gutxira, fiordoetako turran erori eta izterrezorra utzi zuen, denbora luzez egon behar izan zuen bizikleta ikutu gabe. Azken urteotan, baina mundu mailan 3 asteko probetan ez ezik, aste betekoetan ere distira berezia egiten ari da Jonas Binegok. Aurten Paris-Nizan ustekabean. Godi izan zen aurretik, Pogačarrena, etzen ustekabeko izan, Godirena bai. Etzen askoz gehiago izan, baina zerbait gehiago izan zen. Binegok baino aurten Paris-Nizan Godi. Konturatu nahi, Xavier, Uran, geratu dela gaur atzean, aldapa gora, Rigoberto Uran. Beira, nola ari den geisten, Arriskatzen ari dela ematen du, hemen seguraski geuri iruditzen zaiguna, baina seguruago joango da bera, ez dauka zertan horren beste arriskaturik, baina esan batzuetan bildurra ez zurretaraino sartzen zaigo txirrendulariak, eskuin ezker nola ibiltzen diren ikusita, hor errepide bazterren izaten diren ostoskak eta belaskak astinduz. Oin planoak ditu, eta batzuetan horrek, horpazurtan ere arazoak eragin izan dizkio Jonas Binegori. Deno, jetxera bukatu du honek, Binegok buruan eta 56 segundorekin, lasterketa buruan. Eta bere aurreneko agerraldia, zango nuke, Espainiako bueltan angilurun egin zuela gizon honek. Lan ikaragarria egin zuen, bai berak, ala Kusek, Roglitzen mesedetan. Ordura arte oso gutxitan biztaratu baitzen, Jonas Binegok. Han biztaratu ia handik aurrera, ia urrengo urtean Emiderritako turreko etapa nagusia irabazi zuen, mendiko etapa, Kopi Bartal jastean urrena, mendiko etapan ere Rubikonen.
Eta zandik aurrera ja... Hor dago di orain. Eta ezaguna izan zen, Jonas Bineko. Hor dago di orain Enrik Mas, Jon Izagirre, Mikel Landa eta onenen talde txorretan. Onenena baina, onena aurrean da, bera bakarrik. Eta ea atzean orain nola moldatzen diren. Segurazki elkarren artean ez da konponbide errazik izango, denek podina da amesten dute. Mikel Landak bigarrenari eutsi nahi dio, hirugarrena daukate jokoan, David Godik, Jon Izagirrek, Enrik Masek, Igitak, hor atzerapenak eta badira, gainsariak erabakigarriak izan daitezke eta baldintza horietan, sailkapena anestu egonda eta elkarren artean hainbesteko parekotasuna ikusita, akordioa segurazki auzoan izango dute. 48 segundo gizon honentzat. Izuan, 10 puntu. Arrenetxarentzat da, Mendiko Mailota. 48 segundora, Jon Izagirre, Mikel Landa, Sergio Higuita, Felix Gol, Simon Yates, Enrik Mas, Rubén Guerreiro, Dane Knox, Mauro Smith, Brandon McNulty, horiek dira, 11 lagun ditu atzetik une honetan 50 segundora. Kilometroak bota ala segundoak gora ari dira egiten. Eta Helbat, ahora, Helbat zurrupatu. Eta segi. Motore gainera bizikleta gainen, begira garapenari, platera handia 54koa segurazki, eta pinoirik tikiena edo koroari tikiena ez dara baina 12-13koa segurazki dantzatzen ari da, eta hori ondo dantzatu ezkero kadentzia altuarekin, abiadura bizia ere egiten zaio eta begira denbora zer erakusten duen, atzekoa baina azkarrago doala, ez dauka kontrariorik, hori da hori, mai gainean, bat ere premierik gabere, sekulako danbateko eman eta bertan ziren platera eta baso guztia dantzan jartzea. Taldea. Jon Izagirreren eta Mikel Landaren taldea. Eta Xabier, beste mugarri bat bada, mugarri ipagarria, Jonas Binegoren kiroli bilbidean, Mikel Landa irudietan dugun bitartean, Jonas Binegok 2021ko turrean, azken unean, izan zuen parte hartzeko deia, Tom Dumoulin zen, parte hartzekoa eta Tom Dumoulinen baja betetzeko, Tom Dumoulin ordezkatuz, sartu zuten taldean, Jonas Bineko. Urkareiko azken igoera etzana. Azerakustaldia ari den egiten gaur Jonas Bineko. Orain arteko agerraldiekin alderatuta gaurkoa ia zuti jarri eta txalotzeko modukoa da. Jonas Bineko egiten ari den hau ikaragarria da. Hau da erakustaldia egiten ari dena, Jonas Bineko, Urkaregi... Ja minutura dara mal, Kontxo aldea. Eta, bai, eta hau da erakustaldia, Bera da onena, itzulenetan, bi koska gorago dago, Bineko, eta benetan, txapelak entzeko, lasterketa egiten ari da Danimarkarra. Orain arte... Estu bizian doa gainera. Orain arte ibilbide gogorra izan da, baina etaparik gogorrenean erakutsi du benetan beste guztiekiko duen aldea. Ibilbide gogaikarria bai, baina gogortasunean oso muturreko ez da izan, ibilbide jostaria, trampatia, baina ja mendate luzeak eta nekearen zama agertu denean, hor bistaratu da Jonas Bineko beste guztien oso gainetik dagoela. Orain arte iragartzen zena eta gaur ja errealitateak argi eta garbi erakutsi duela. Jonas Bineko gainera badaki orain gaur duela benetan azkeneko esfortzua Frantziako turreko prestaketa hasi aurretik, itzuli amaitzen denean hasiera batean zuen egutegi planean behintzat ez dago beste lasterketarik, ez da Ardenetara joango, ez du Flèche Wallonne, ez du Liège korrituko, orain atxeden aldia izango du, altuerako konzentrazioa egingo du, ondoren Dauphiné eta gero ekingo dio turari. Beraz badaki, denboraldi hasierako sasoialdi horretako azkeneko geltokia duela gaur itzulian, eta geltoki hori gain gainean amaitu nahi du, garaipena lortzearekin batera oso mezu irmoa bidalita. Pogačar indartsu dabil, baina ni ere bai. Eta hori irakusteko zer leku hoberik itzuliko azken etapa gogorra eta itzuliko azken sailkapen nagusia baino. Eta jaz turra irabazi zuen gizonak, aste beteko aurreneko golturreko lasterketa izango du hau bere palmareserako. Eta bada bitxikeria aipagarri bat. Irabazi dituen itzuli guztietan, bi etapa irabazi ditu. Bere aurreneko itzulia Kopi Bartali astea izan zuen orain 2 urte, bi etapa irabazita lortu zuen sailkapen nagusia.
bihar Frantziako turra, jakina, bi etapa irabazita, astebeteko probetan, esaterako, Ogran Kaminon aurten, bi ez, 3 irabazi ditu, hemen Euskal Herrian, 2 irabazita da, eta gaurko 3. izango luke, alegia, sailkapen nagusia irabazi izan duen itzulietan, ondo merezita lortu du Danimarkarrak aurreneko postua lideraren mailota. Etapak irabazita, eta gaur bezalaxe, erakustaldia eman da arrasto utzita. Lehen urtean hori egiteko zorien izan zen, Kroazian Ferminan 2 etapa garaipen lortu zituen lider zen, eta zer da azkeneko etapan segundu bakar bategatik Mokoroitxek aurre hartu zion. Bigarren geratu zen bai. Iaz Dofine bukatu zen baita ere bigarren, baina Dofinean iaz bat irabazi zuen. Roglic izan zuen, Roglic taldekidea, eta Roglic taldekidea, dena esaten hasika, iaz, etzen binego baino gehiago Dofinen. Pentsen noraino eraman duen diferentzia. Ez soli bere erakustaldigatik, baizik eta hemen atzean ere, eta oraintxe horren lekukotza ez dagoelako akordio zipitzi. Hauek bakoitza berari begira. Magnalti ezkerraldetik aurrera. Ari dira orain. Bakoitza bere aukera jokatzen ari da. Hemen aurrekoarekin bat egiteko aukerarik modurik ez dagoela ikusi dute. Brando Magnalti, Felix Gol bere atzetik. Eta mugimendu ez zaindu egin behar dira Fermin, Magnaltiri ere erlojuaren kontrako saioan hain ondo ibiltzen den gizon bati ez, badazpada oparitu 10 metrorik, gero zailtasunak etortzen dira eta akordiorik ezean alperri da negarra jotzen ibiltzea. Mugimendu hauek orain kontrolatu behar dira. Sailkapen nagusian 9. da, estatu batuarra. Brando Magnalti. Maiotoriarekin itzuliko azken etapan gorriak ikusitakoa. Brando Magnalti, Felix Golek harrapatu dio gurpila, eta besteak hemen doaz. Hor, Jon Izagirre, Mikel Landa, Simon Yates, Enric Mas, Sergio Higuita, James Knox, Maure Smith ere hor da, eta Godi, David Godi. Urkaregi, ekitaldiko azken mendatea, minutu eta 17 segundorekin lasterketa buruan bineko. Hau da pedalkolpe hau. Zaila arraz eginez. Batek amustureri gabe. Bere tikian bilbil eginda, hankak askori luzatu gabe, atzera begiratu erreferentzia topatu baino lasai, minutu eta goiko zulua dago eta akordiorik bat ere ez atzeko talde honetan binego. Sobrero gaur ez, Sobrero ez da talde honetan Jaikoko onena, izan da aste guztian Sobrero eta orain beharrenekoan Simon Yates du Jaikok hemen. Txabezek hor segitzen du gurpilean. Eta lehen esan duguna, Uran, kejatzen Uran, aurten aldapa behera, hainbeste kilometro eta aldako jetxierak eta aldapak non geratu diren, gaitu barko dugu gaur, aldapa gora geratu baita Rigoberto Uran. Urkareiko azken tartean, bineko aldeak izan zen ari da. Azte festa dagoen hemen. Eta gol eta Magnalti harrapatu egingo dituzte. Akordiori bat ere eta aurrera egin nahi dute sailkapen nagusiko podiuna dago jokoan, oso estu daude menkontuak. Mikel Landa 13 segundura eta Mikel Landa gatzerapen handirik ezpaldin badu bigarren postuan amaituko du, 3. dago hor. 3. dago posta. Mikel Landarena esango nuke seguru xamar dagoela. 3. posturako dago leia ikaragarria. Eta batez ere Godi, Jon Izagirre, Enric Mas eta Sergio Higuitaren artean. Higuita bizkorra da. Higuita esan dezakegu, gauzak ondo bigarren izango dela taldea llegatzen bada. 6 segunduko gainsari hartuko luke. Eta 6 segunduko gainsari horri esker, 3. izango litzateke. Beraz, badakite ze gurpil daukaten zaindu beharra, Jon Izagirre eta enparaue. Jon Izagirre aurrera egin nahian orain. Jon Izagirrek ez du gerorako utzi nahi konturik. Hor da Jon. Baina Higuita hor da, Erne Jon, Higuita hor da. Ez gehiegi itxutu, Mikel Landare sartu da Higuitaren gurpilean. Mikel Landa kontrolan dauka egin beharra, beste batzu dira erasoari ekin behar diotenak. Jon Izagirre, Magnalti, Felix Gol, Enric Mas, Sergio Higuita eta Mikel Landa. Jon Izagirre hor lanean gogotik ari da, atzean Godi gelditu delako, eta Godi kanporatu behar du aurrena, begira hor, atzeko laukote horretan, Godi hortxe da azkeneko postuan, horregatik egin nahi du aurrera, Jon Izagirrek. Parisizako bigarrenak gaur egun okerra dauka. Hemen Godi, 81 zenbakiarekin. James Knox,
Simon Yates. Iazko zurra laugarren bukatu zuen gizon honek. Azita dabil geroztik. Orain justu Fermin errelebotan sartu ezin da dabil. Ezezko esan dio James Knoxi, errelebo askatu dionean. Justu dabil non bait. Eta Yates sartu da erreleboan. Minutu eta 18. Urkare egin gora. Saikapen nagusia behin-behinekoa. Minutu eta 31 Mikel Landa, minutu eta 52 Izagirre. Aurreko beste Vulturreko itzuli batzuetan, Rogliczekin, Ebenepoelekin, Pogačarrekin, ikusitako legea beteko duenen bestez. Protagonista nagusia izan den, eta beste guztien artean, salkepen nagusiko diferentziak, minututik gorakoak izugarriak izango direla. Normalean astebeteko itzuletan eta are gehiago, erlojuaren kontrako saiorik izan ez denetan, oso tarte txikiak izaten dira, baina ez aurten, Pogačar, Ebenepoel, Roglic edo Pinego protagonista izan diren probetan. Bueno, sartzera doa. James Knoxekin. Godi, Simon Yates larri orain. Kilometroa luze egin behar zaiauei. Azze sufrimentua. Azze sufrimentua daramaten denek ere. Sufrimentu fisikoa eta psikologikoa ez baitakite oraindik, helmuga harrapatu bitartean zein postu izango duten sailkapen nagusian. Eta podiuna nahi dute. Hirugarrenak, laugarrenaren aldean distira handia du. Igita mugitzen Magnalti erantzuten eta baita Jon Izagirreren metrorik galdu gabe. Sergio Higuita atzo etapa irabazita eta esan dakoa, bigarren amaituko balu, podiuma berea izango luke. Baldin eta hirugarren Jon Izagirre ezpada. Jon Izagirrek hirugarren egiten badu, 4 segundo hartuko lituzke, beraz, eutxe egingo joke Jonek. Eta eutxe egin behar diogu itxaropenari, 2018an bezala bi euskal txirrendulari podiunan ikusteko. Kasu honetan haiek berak izango lirateke. Hipotesi hori beteko balitz, Mikel Landa eta Jon Izagirre. Irautearekin aski du bigarren izateko. Mikel Landa kontrolan egin behar du. Batari eta besteari begiratu. Sobera hundirik ez dara ma, baina hemenak lagundu diezaiola. Indarrak ezin duena konpontzen. Jon Izagirre berriro eta Mikel Landa erantzuten. Mikel Landa erantzuten, Higuita hirugarren, Enric Mas ondoren. Atxiera ona da, txirrendulari ausart eta tekniko batentzat. Jon Izagirrek segurazki hor ere buruan eramango du. Elgoibarra jetxiko dira orain. Lotu dute Jon. Mikel Landa, Higuita, Geldi-aldia. James Knox, Magnalti, Godi. Txiko batean erosoago, Godi, azken tarte honetan. Masor dabil, Simon Yatesek hemen segitzen du, Mauro Esilizek ere bai. Geldi-aldi nabarmena. Eta hau Felix Gol. Geldi-aldi nabarmena. Erabat moteldu dira eta elkarri begira, Auskoari buelta emanairik. Azken mugimendu taktikoak izango diren helmugara bitartean. Elkarlan gutxi eta bakoitza bere astoari arre. Mikel Landa. James Knox, Enric Mas, Simon Yates, Brandon Magnalti, Godi Higuita, Jon Izagirre, Felix Gol. Mikel Landak 19 segundora dauka, gertuen daukana. Bera, seguro da, Mikel Landa ailegatzea aski du. Talde honetan ailegatzea aski du, podiumeko bigarren koskara igotzeko. Horregatik eman nahi dio jarraipena. Horregatik berarik komeni zaio gehien, ez tadila hori gehiegin nahastu. Nahastu ezkero, norbaite gaur ere egin ezkero, hortik etor lekioke arriskua Mikel Landari. Nahiago kuluketenak gutxi baina erreleboetan pasako balira, eta alako jarraikortasun bat izango balu erritmoak. Baina horixe da, beste komeni itzaiena beraz, ez dezala ilusia hundirik izan, besteak erasok hasiko dira segurazki, Elgoibarra ailegatu bezain pronto eta. Esteban Chávez eta Mauro Schmidt ere sartu dira. Hamaika lagun beraz. Eta gaur aurreneko 10-etatik, nabarmen potxe egin dutenak, Matias Eskilmose, Trek Segafredeko Danimarkar gaztea, 3. postuan zegoena, eta Mateo Sobrero, Jaiko Alulako italiarra. Este guztia iraun dute horrezko postuetan, gaur ondoratu egin dira.
minutu terdira eraman du, bien bitartean, bineko kaldea. McNulty erasoan Jon Izagirre erne, eta baita Godi ere bere gurpilean igita ondoren. Azken markaketa. Inork inori ez dio ezer markatuko. Hemendik helmugara bitartean 10 kilometro. 10 kilometro bizi eta ikusgarri. Golturreko podiuna dago jokoan. Itzulia dantzan. Itzuliaren podiuna. Garaipeneko txuntxuna. Binego ari da jotzen eta. McNulty itzulia galdu zuenean. Azken etapan, ia 8 minutuko atzerapena izan zuen. Godik etapa irabazi zuen egun hartan, ara, berriz ere. James Knox. Orain. Soudalgo bigarrena. Jon Izagirre erantzunaz. Dene jarri zei erantzuten Jon. Godik gurpilean itxatxitzaio. Bai, Godik tarte txarra pasadu, okerrena pasadu, Godik. Godik gustora bizkarrera, igolko litzaioke Jon Izagirreri. Une honetan gauzak dauden bezala, Binego, Landa eta Godi izango lirateke podiumean. Dauden bezala. Baina gainsarian dago jokoan, eta lehen da biziko egunean azpimarratu genuen kontua, azkeneko egunean ere nagusituko da gainsariena. Eta bakarren bat amutuko da, behar bada bidean, han edo hemen, segundu aulen bati, armazka handiagorik ezen egin izana. Hemen liderra, hemen garailea izango dena. Hirugarren etapa garaipena izango du. 3 etapa eta sailkapen nagusia. Konfiantzaz beterik. Atxeden aldira. Bai. Paris-Nizan zalantza piztuko zitzaizkion seguruenik. Berari eta taldeko ardura du nahi prestatzaileei. Eta orain aterako duen ondorioa da, seguraski. Paris-Nizan baina hobeto nabil, zergatik beste David Godi. Orduan aurretik izan zuen txirrendularia, erraz menderatu izan duelako itzuliko etaparik gogorrenean. Eta horrek alako baikortasun bat txertatuko dio, Pogačarrek han erakutsi zuen eta beste leku askotan nonez erakusten ari den sendotasunaren aurrean. Hirugarren itzulia du, aurten. Egun bakarreko lasterketarik ez du egin, Galizian Gran Camino egin zuen irabazi hanka batekin. 3 etapa izan zituzten, 3 etapak irabazi zituen. Gero Paris-Nizan taldekako erlojupekoan irabazi zuen Jumbo Fismak, sailkapen nagusien 3. izan zen, eta hemen itzulian. Gaurkoa 3. etapa izango du, eta 3. etaparekin batera Maiotoria. Eta mendiko sailkapenean hortxe. Barrenetxea aurrena 35 punturekin. Bea jondaiola. Bizkaitarra, Gamiztarra. Bere aurreneko itzulian, mendiko sariarekin izango da podiumean. Bea jondaiola. Itzuliari kendu dio kendu beharrekoa. Hasiera batean ametsa zena errealitate bihurtu du, bere izerdiaren eta aleginaren sufrimenduaren ondorioz. Txalogarria benetan Jon Barrenetxeak lortuko duen saria. Egunero egin behar izan du horretarako esfortzua, eta azkenean ondo merezetako orea izango du podiunean. Ez da erraza gero, Golturreko maila hau duten txirrindularen aurrean edozen lorpen txiki erdiestea, eta Caja Rural taldea gonbidatuen artean talderik onenetarikoa izan dela erakutsi zor izango da podiunean. Ergoi barren da, Jonas Binego, 26 urte, Danimarkarra, bere aurreneko itzulia 32. bukatu zuen, bigarren itzulian, bigarren izan zen, 3. itzulian, iaz, 6. Azken urteotan utxik egin gabe hartu du parte Euskal Herriko lasterketan. Hasta eskubira, Altzagara bidean, Jonas Binego, minututik gorako aldearekin. Eta atzean, leku berera Elgoibarra ailegatzen direnean hor izango dira komeriak. Mikel Landak jarraitu egin nahiko du, halako jatortasun edo fundamentu batean, baina hor bere atzean diren horietariko batzuk bestelako intentzio eramango dute ezkutuan. Eraso egitearena, ea zulori zabaltzen den, podiunean lekutxo bat lortzeko. Ja,
Horre, arriskatu du. Bazterrak aprobetxatu ditu ondo, Jonas Bineko. Behin alatorre Mikel Landa, etzan eginda ezkerrerako bihurgune horretan. Eta bihurgunetik bihurgunera zutitu eta bizikleta berriro ere bizi-bizi eramanaz. Jon Izagirre atzean, Godi Gurpilean itxetsita duela. 3 postu hauek ez dira aldatu ia jaitsiera osoan. Mikel Landak bigarrenak gertu dauka. 6 kilometrora dauka bigarren postua. Lehen ere ezagutzen duen postua, 2 etapa garaipen eta bigarren postu bat baititu Murgiarrak, itzulien orain arte. Aurten denboraldia Valentzian hasi zuen 7. amaitu zuen, Urren Andaluzian 2. izan zen, Tirreno Adriatikoan berriz ere 7. Kataluniako boltan 5. Euskal Herriko itzulian 2. Ez dago gaizki, aspaldiko denboraldia hasierarik distiratsuena ari da egiten Murgiarra. 33 urte ditu. Jonas Bineko hemen, helmugarako 29 kilometrora jodu, 2 kilometro pasatxo geratzen zitzaizkion artean Iztuako igoerari. Gaur ibilbide gogorra zela ikusita, bizikleta arinarekin. Bere bizikleta ekoizleak dituen modeloen artean, aerodinamikak ahaztu eta gaur mendatetarako bizikleta arina aukeratu du Jonas Binegok. Ez hemen ahasmena, akordiorik ezak. Koordinazio falta, elkarri begira, eta begira hor, Esteban Txabez aurrera egin nahirik, horren Gurpila ez dute zainduko, ez da hain arriskutsu hori sailkapen nagusirako. Alde ederra dago, sailkapenean podiona jokoan izan, edo atzerago egon, Schmidt atera zaio Gurpilera. Schmidt ere ez da arriskutsua, bai ordea egita eta egitaren Gurpila zaintzen Mikel Landa. Eta Mikel Landaren atzetik baita Jon Izagirre ere. Hor dago sesiorik handiena eta Godi Frantziarra bestea. Erne 2. eta 3. postuak etapan eta sailkapen nagusian jokoan daude eta. Hemen ere gorantza egiten du errepideak, egiten duen apurra gorantza. Bueno, esaldean ibili diren gizonak oraindik bizirik. Batzu behintzat, Txabez eta Smith esaterako. Gurpilera sartu bezain pronto, geldialdia. Bai. Eta gero norbaitek utzi nahiko du hori. Auskoari buelta ematen dionean eta atzetik aurrera etorrita bakarren bat saiatuko da segurazki beste behin aurrera egiten. Baina arriskuaren arabera izango du baimena. Aurreko posturako gauzak erabakita daude hemen. 3. postua dago borrokan, 3. postua dago jokoan. Atzen eraso izaten ari zen. Soldalekoa da, ez dakit, Smith. Nox izango da noski hor mugitu den txirrendulari hori. Ikiena. Nox 11. postuan dago 47 segundura. Nox. Eta atzetik Magnalti, hemen bakoitza bere postuari utzi nahi dio. Ez du galdu nahi behintzat. Horatu. 3. eta 10. artean 8 segundo besterik ez daudela sailkapen nagusian. 8 segundo. Gainsaria 2. 6 segundo denez, alderik ikienak eragin handia izan dezake azken sailkapenean. Beste ritmo aldaketa bat atzean. Noxen bila, hor bakarma mugitu da. Den Magnalti. Baina beren aldatu dira atze horretan ere kontuak. Enrik Mas. Noxen bila abiatu den hori inundik ere. Altza inguruan orain txera esterketa. Azken 3 kilometroak. Itzuliaren 72. ekitaldia amaitzeko orain txekutsi geratzen da. Aurreneko postua argi dago. Aurreneko postua Binegorentzat izango da. 2. postua ere gauza duden bezala. Garbi Xamar Mikel Landarentzat. 3. da hemen. Buru uste eragiten ari dena. Esteban Txabez berriro mugitzen ari da. Esteban Txabez baimena izango du. Esteban Txabez ez da arriskutsua sailkapen nagusian eta gutxi inporta Mikel Landari. Landa badaki, zein dituen gertuti zaindu beharrekoak. Altzako biribilgunean. Nox berriro diogu, 47 segundura dago 11. postuan. Gainsariari eta tarte horri esker hori bai, Simon Jeitxea aurre hartuko lioke eta behar bada Magnaltiri ere bai.
Eta Jumbo Visma beste behin, podiumeko koskari garaienean, Jumbo Visma denboraldi hasiera harrigarria darama. Paris-Nizan izan zuten alako itzalaldi bat, Paris-Nizan, gero azken arbietako klasikoan ere bai, Andreako turrean. Baina hemen da Euskal Herriko itzulian, berriz ere Jumbo Visma mailotoriaren jabe, turreko irabazeraren soinean, itzuliko mailotoria. Jumbo Visma da, talderik garailena, 22 garaipen dituzte eta gaur etapa eta sailkapen nagusiarekin 24raino zabalduko du edo ondituko du zuloa eta garaipen zakuak izenduko du Jonas Vingegaard, talderik arrakastatsuena itzuli amaitzen denean 24 garaipenekin. Eta eurrengo erronka handia bihar bertan izango du taldea Jumbo Vismak. Paris-Roubaix hundiarekin, aurreko igandean ez zuten asmatu, bihar deskuidan asmatuko balute, konponduko lukete. Kontzen igandeko mina. Eta minuta geratu baitzilean. Bihar horretarako bi hautagai sendo badituzte. Wout van Aert eta zertan izango den ez dakigu sasoiari begira, baina iazko garailea Dylan van Baarle. Hau garaipen ospatzen hasi da, Xabier. Azken kilometron sartu horretik. Begira musika, etxekoak begira dituela jakin da aurreko gunetan ere etapa amaitu eta garaipena ospatzen ari zenean, arrabola egiten zuenean, etxekoen telefonoa hartu eta haiek agurtu zituen gaur zuzenean helmuga baino lehenago ari da. Haiei zorion agurrak bidaltzen, maite dituela esanaz. Eta beste tur garaile bat izango du honen bestez, itzuliko palmaresak, 8. izango da Vingegaard. Aurrenekoa Maurice de Waele izan zen, bigarna Nicolas Franz, gero Gino Bartali, Jacques Anquetil, Luis Ocañar, Stefan Roche, Alberto Contador, orain urrena turra irabazi eta itzulia irabazitakoa eta 8. Jonas Vingegaard, tur garailea, itzuliko koskari garaienean. Mailotoriarekin. Helmugara bidean lasai, azkeneko metroetan sartuta gozatzen ari da. Garaipena barneratzen ari da, 3 etapa garaipen sailkapen nagusia, 200 metro baino ez, inguruetara begira etxekoak agortu ditu. Eta aurki, Gonzaga plazako helmuga puntu honetara gerturatzen denean, haze ospakizun egin behar duen Jonas Vingegaard bere humilian. 3. etapa garaipena, 3 etapa eta sailkapen nagusia. Erregulartasunaren sailkapena ere berea du. Hemen da Jonas Vingegaard. Hemen da jendearen txalo eta oiu artean, mailotoria soinean, bibesoak ora. Jonas Vingegaarden zate Euskal Herriko itzulia. Jaun eta jabe, etapari gogorrenean erakutsi du hori. Indarrak garrantzitsu benetan erabakigarri diren egunean, beste guztien gainetik dagoela erakutsi du mundu guztiaren aurrean Jonas Vingegaard. Eta erne orain 2. eta 3. postuari, gainsaria jokoan podiuna dago airean. Gapen nagusian 57 segundora dago Jane Knox. 6 segundo hartuko ditu, 6 gehi. Ikusiko dugu zenbat sartzen dizkion atzitira duen taldeari. Eta 2. postua Mikel Landaren honen bestez, seguru da, erne atzetik hor dago Sergio Higuita. Sergio Higuitak ere gainsaria hartu nahi ditu, 4 segundu izango dira, Jon Izagirrerekin leia estuan, Jon Izagirre bera, podiunean, Jon Izagirre 3. izango da, 2018an bezala. Jon Izagirre, biak podiumean, bi euskaldun podiumean, etxeko lasterketan. Benetan bikaina, Jon Izagirrek eman dion errematea. Gaintsariai esker, beste behin ere Ormaiztegiko txirrindularia Euskal Herriko itzuliko podiunean izango da. Garaipena lortu duen azken euskal txirrindularia bera da, eta beste behin ere itzuli hau bere neurrira egindakoa dela erakutsiz, Jon Izagirre 6. izango da podiunean, 4. aldiz izango da 3. eta 2. eta lehendabiziko postuare eginak ditu, 2 etapa garaipen dituen Kofidi taldeko gizonak. Hemen da, itzule irabazi duen Jonas Vingegaard. Eta askotan izaten da, dartxunak irabazi ote du. Ez dago zalantzarik, aurten ez dago eztabaidarik. Indartsuenak irabazi du aurten itzulia. Eta sailkapena horren lekuko, sailkapenak ikusi duguna eta sailkapenak erakusten duen aldea.
etapa gogorra izan den une orotan edo mendateak zailtasuna erakutsi duten leku guztietan, Jonas Vinegok beste guztien gainetik beste eskaila maila batean dagoela erakutsi du eta hori iragarpenen barruan zegoen. Alde batetik lehen urtean turra eraman zuen moduagatik eta urten denboraldi hasi zenetik Okaminon emandako erakustaldiak ez geneuzkan ahaztuta eta Paris-Nizan Pogačar Borrero izan baldin bazuen eta Godiere aurretik, itzuli hasi aurretik, beratzen favorito nagusia eta hain ibilbide gogorrean deskuiduak oso noiz behinka bakarrik gertatzen dira. Ibilbide gogorra baldin bada, gizonek indartsuena nagusten dira eta horretan ez du zalantzarik kikiena ere utzi aurtengo sailkapen nagusiak. Vinegok alde handierekin nabarmen indartsuagoa izan da eta hori etaparik gogorrenean oso garbi gelditu da. Etapa polita ikusi dugu azken zatian, bereziki bigarren eta hirugarren posturako jokoan, etapan bigarren eta 6 segunduko gainsari hartuta James Knox, Britania handiko txirrendularia, Quick-Step taldekoa eta hor sprint estu eta Jon Izagirrek azken gerrikolpean igita Serretxa Martzelarik eta eskuarekin keinuren batera egin dio zertxobait itxiote duen, baina badirudi lege honez irabazi duela hirugarren postua eta hor bigarren izango den Mikel Landa. Aurten erregulartasun handierekin dabil, astebeteko itzuli guztietan izan da protagonista, baina posturik onena gaur lortu du Andaluziako itzuliarekin batera eta meriturik handiena du zalantzarik gabe. Sailkapenean Jonas Vinegok 47 segundura, James Knox, hirugarren Jon Izagirre, McNulty, Sergio Higuita, Godier Schmidt, Simon Yates, Enric Mas eta Felix Gol, denak 49 segundura, baina Jon Izagirrek hartutako gainsari hori 4 segunduko gainsaria erabakigarria, beste behin ere, seigarrenez podiunean izateko. Lau alditan hirugarren, bigarren eta 2019an garaipena lortu zuen Jon Izagirrek, eta 2018an bezala beste euskaldun bat izango du aldamenean podiunean. Mikel Landa. Eta orduan bezala, Jumbo Visma taldeko gizon bat posturik gorenean. Orduan Roglic, gaurko honetan, Jonas Vinegok hortxe dago sailkapena horren lekuko. Bigarren Mikel Landa minutu 12 segundura, hirugarren Jon Izagirren minutu eta 29ra, laugarren Godi minutu eta 31ra, bosgarren Enric Mas minutu eta 36ra, seigarren Sergio Higuita Kolonbiarra minutu eta 37ra. Bi gizon minutu eta 38ra, Brandon McNulty eta James Knox, Simon Yates minutu eta 39ra eta minutu eta 50 segundura, Felix Gol, iaz 12garren postuan sailkatu zen Austriarra. Sailkapenean gauzak estu, sekulako ikusmina izan da, azken arrastoa zapaldu bitartean, Segundo aleak besterik ez, minutu eta 12ra Mikel, baina hor gero besten artean, Jon Izagirre, David Godi, Enric Mas, hauet denak elkarren gainean, Sergio Higuita, atzoko etapa garailea, Brandon McNulty, orain bi urte azken etapa Maillot horiarekin ibili zen, zuen, orain bi urte gaurko mailarik eman ez da urrik eman ere, 8 minutuko atzerapena izan zuen Pogačar, egun guztia tiraka ibili eta gero ondoratu egintzean gaur aldiz hori zen da. Podiumaren leian azken unera arte estatu batuarra. Simon Yates izan da azkenan ibilian, Jaiko taldeko onena eta Felix Gol. Ondoratu direnak, Jaikoko Sobrero eta Trese Gabredoko Eskilmose, podiumeko postetan baitzen eta pasieran hirugarrenean atzo Amori Betatxanon gainsari hartu ondoren, podiumetik kanpora, aurreneko 10 kanpora geratu dira, aipatutako bi gizonak Eibarko helmugan, Eibarren itzuliak 72. Ekitaldian, laster izango du podiuma eta ekitaldiko indartsuenak podiumean. Tour garailea, Jonas Vinegok. Haze horea itzuliaren zat. Espaldiko partez, tour garaile bat izango baitu. Izan dira tour garaileak hemen itzulian. Jonas Vinegok 8. tour garailea da. Itzulia irabazi duen 8. gizona da.
zalantza hundirik etzegoen aurreneko posturako astean zehar ikusi dugunaren errematea eskaini baitu Jonas Vinekok. Astean zehar ere une erabakigarrietan erakutsi du itzulian aldapagora zeintzen onena eta gaur etaparik gogorrenean, handienean, helmugarako 29 kilometro falta zirela izuan gora jo du, dena gutxi eta helmugarainokoa bakarrik egin du. Aurrez, eguneko diesaldean bi taldekide sartu ditu. Jumbo Vismak honen bestez, etapa nahieran egiteko aukera izan du. Eta errematea hor da. Itzulia palmareserako Jonas Vineko 26 urteko Danimarkarrak, laugarrenez egin du itzulia. Iaz orezko postuetan izan zen, 6. amaitu zuen, orain 2 urte. Roglic taldekideak irabazi zuen 2. izan zen, eta bere laugarren itzulia, posturik onenean amaituko du, mailotoriarekin amaituko du Jonas Vineko, honen bestez etxeko lanak ondo eginda da uztaileko itzordu nagusiari begira. Frantziako turra izango da, eta hemen izango da Euskal Herrian. Berriz ere Jonas Vineko uztailaren hasieran, ez du oroitzapen txarrarekin abiatuko aurten Frantziako turra. Itzulia irabazita, beste oroitzapen positibo batzuk izango baititu, 3 asteko lasterketa handiari eta gogorrari aurre egiteko. Protagonista gune batetik beste izango dira, gure lankideen mikrofonetan, hor dira Inigo Lasa, hor da Alfonso Arroyo, laster izango dira podiumean, itzuliko gizonik onenak, gogoratu, hor behar duela Jon Barrenetxeak, Amiztarrak, aurreneko egunean iesaldi harrapatu mendiko mailota jantzi eta azkeneko eguneraino ekarri du Jon Barrenetxeak mailota, mendiko mailota. Zain gaude nonbait, protagonisten zain gaude, esan bezala, laster izango da, podiumeko protokoloa, laster izango dira. Astean zehar protagonista izan diren gizonak, aurtengo indartsuenak, eta dudarik gabe hor koskari garaienean ondo merezita azalduko zaigu Jonas Vineko. Paris-Nizan esan dugu emanaldian zehar, halako zalantza batzuk, piztu ziren bere inguruan, ez Pogačarren menderatu zuela ikusi zutenean, Godi aurretik izan zuela ikusi zutenean baizik. Etzen tarte handirik izan, baina aurretik izan zuen Godi, turreko laugarrena. Ez, gauzak bere lekuan jarri ditu, Xavier Jonas Vinekok, Frantziako turrari ekin aurretik gauza jarri ditu. Lehen zeuden bezala, Godi atzean utzita legia. Zalantza hori seguraski berak ere izango zituen, eta horregatik uste dut alako amorrazio bat, alako nahi edo premi bat ere izango zuela berak psikologikoki nagustasun hori irakusteko, eta itzulia baliatu du horretarako, itzuliko etaparik gogorrena, aurrekoetan ere garaipenak lortu, eta garaipenak beti ematen duen irrifarro horri esker uste dute gaur bere benetako errendimendua ikusi ahal izan dugula, eta honen bestez bere buruarekin lasai, patxadaz amaituko duela eta ikusi duela turrari ekiteko ez daukala zertan inori beldurrik izan beharrik. Bera badaki eta orduan ere esan zuen, oraindik lan asko dagoela egiteko, orain altuerako konzentrazio bat egin beharko du atxeden aldiaren ostean, baina gaurko garaipenak uste dut konfiantza handia emango diola, berriro ere turra Bilbotik abiatzen denean, favorito nagusi sendo izan daitekela erakutsita. Esan dugu lehen astean zehar eta ustekabean Sobrero eta Eskilmose izan direla, eta Felix Gol ere bai, horien aldamedean jartzeko modukoa izan da. Ohorezko postuetan lasterketa handia eginda Felix Golek iraundu. Felix Gol gaur ere talde nagusien izan da, aldiz ez, Jaikoko italiara Sobrero 3 minutu galdu ditu Mateo Sobrero. 4 minutu inguru bestalde Tresega Fredoko Danimarkarrak. Beraz, bai, aurrera Alfonso? Gurekin dugu Jonas Vineko. Jonas, congratulations. It was an amazing solo victory. You have attacked 30 kilometers to go. Sorry. Oh yeah, it was a hard day. It was a really good day for us. Once again, I have to thank all my teammates. Today they were amazing and they really locked up the race with having 2 guys in the breakaway, and we did the perfect job today, I think. And then I was thinking, if I have to go, then it's on the second last climb, because the last climb is not hard enough to make the big difference. So I had the legs and I wanted to try. You were the best. I don't know. I mean, I was able to ride away, so I'm actually super happy and happy to take my first overall win in a 1 week World Tour stage race. What's your next goals?
My next big goal is the Tour de France. Yeah. Before Dauphiné? No, yeah, I mean, I will do Dauphiné, but the biggest goal is the Tour de France. What do you say about the race, the route? Yeah, I love this race. It's yeah, I love to come back here always, and it's always super nice to race here. And yeah, I love the Basque fans and the atmosphere on the climbs. So yeah, everything is just super nice. Thank you very much and congrats. Thank you. Hor Jonas Vinegoren hitzak esan du taldekin landa goraipatu du, berak esan du arraten gora, doizuan gora jo duela, urkaregi etzelako oso gogorra eta oso zaio gogorra izan dela, asko maite duela lasterketa hau eta esan bezala bere helburu nagusia Tourra dela eta aurretik Dauphiné. Eta hementxe dugu orain gurekin bigarrena Mikel landa. Mikel, zorionak bigarren postuarengatik. Itzuli ona egin duzu, baina gaur ezin izan diozu aurre egin Vinegoritz beste planeta bateko hau. Bai, arraten bebetik gogor jo dute, bete naiz, eta gero ezin izan dut jarraitu, beraz, segundo posteri babestea zen helburua. Demoraldi hasiera bikaina egiten ari zara, Mikel. Bai, dagoeneko 30 egun konpetizio, eta, nabaritzeren dira ere hanketan. Hori igarri duzu, azken bi egunetan kilometro horiek edo neke hori igarri duzu? Bai, agian bai, ez, etxean egonda, errazago da, motivazio handia delako, baina nabaritzen da. Zer suposatzen du zuretzat bigarren postu honek? Oso pozik nago, egia esan da hori. Itzuli hau erronka handia zen niretzat, itzuli ezberdina, gainsari asko, eta, ez dut ezela ibilbiderik aproposena niretzat ez, eta, ez dute ondo egin dudala eta pozik nago. Emaitza zoragarri honen ostean, zer daukazu zure plangintzan? Oraindik Fletxa eta Lieja egingo ditut, eta gero pizka bat eskantzatu. Eta txen hartu ostean, Tourra, ez da? Bai, gero ja helburua Tourra da, etxean hasten gara Tourra, beraz, ondo prestatzera eta gozatzera. Eskerrik asko eta zorionak, Mikel. Aspaldiko itzulirik onen egin du Mikel Landak. Iaz ez zuen itzulia egin, aurten egin du eta nola gainera. Nola, bigarren, eta orain atxeena. Aurrena ardenetan, Amstel izan ezik beste biak egingo ditu Mikel Landak. Eta gero esan duena Frantziako Tourra, uztailean, etxetik abiatuko den lasterketa. Sailkapen nagusian gauzak estu izan dira, Sobrero eta ipatu ditugu, Sobrero eta Eskilmose, hor geratu dira, Sobrero eta Eskilmose, bata... Amaseigarren, Sobrero amaseigarren, Eskilmose 17garren, eta ipatzeko Xavier, Victor de la Partek, lortu duen 20garren postua. Kontuan izan denen ze zerrenda dagoen, ez du meritu makala, Gasteitzarrak egin duen itzuliak. Bai, benetan bikain ibili da. Behar bada erregulartasun pixka bat falta izan zaio, baina azkeneko egun honetan ere sailkapen nagusian beste batzuk behera egin dutela ikusi eta berak etaparik ia honena burutu izanak erakusten du errekuperazioan eta ondo ibili dela eta horrek beti txirrindulari bati izugarrizko konfiantza ematen dio. Lasterketak ez du barkatu, ibilbidea gogorra izan da, desnivelmetatu askokoa eta batez ere erritmoa izan da izugarria eta hori punta-puntuan egon ez den txirrindulariak antzeman egin du eta Eskilmose eta Sobrero izan dira horren bide adibide garbia. Hemen ari gara ikusten etapako zenbait une. Jonas Vinegok goratu, elmugarako 29 kilometrora jo duela. Iesaldi polita izan da gaur. Iesaldi polita iraun egindu iesaldiak, maila handiko iesaldia izan baita. Iesaldia zapuztu den ezaugarria Jumbo Visma talde izan da. Iesaldiak bestela osagarri oso egokiak zituen, alde batetik etapa garaipenaren jokuan ere maila honeko txirrindulariak sartu dira, iazko garailea urrutira joan gabe, Daniel Felipe Martínez, baina beste batzuek bazuten helburu handiagorik. Esate baterako Ruben Guerreiro aurrean sartuta uste dut, Enrik Masekin gero beste erasoren bat eta beste estrategia bat izango zuela segurazki buruan epatxibilak, baina hori guztia Jumbok zapuztu du. Zergatik, kontrolanean ustez aritu behar zuten bitxirrendulari iesaldian sartu direlako. Krasvik eta Attila Valter. Eta mabikotea Krabelinen gora utzi eta laukote utxean gelditu direnean aurrean zirelako. Horregatik, aurrean bi ordezkari izan, gero ataka estuan egonezkero ere, haien laguntza izango duzula jakitun, eta atzean, erantzungizuna beste talde batzuek hartu behar izan dutela ikusita, uste dut gaurko honetan, psikologikoki ere izugarrizko lasaitasuna eta patxada izan duela Jonas Vinegok. Jonas Vinegok garaile, Euskaldunak protagonista.
Landa eta Jon Izagirre podiumean. 20. postuan, esan dugu, Victor de la Parte. Beste euskaldun bat, protagonista gaurko etapan agerraldi txalogarria utzi digu gazteak. Igor Arrietak, hor da gure mikrofonan Igor. Arratsaldeon, Igor, zer moduz joan daguna? Pozik pentsatzen dut, ezta? Arratsaldeon bai, egia esan pozik, ze hor bukaeran, bueno, saiatu naiz. Ez da posible izan iesaldia harrapatzea, baina, bueno, hala ere pozik. Ez da, iesaldia duzu harrapatu, baina gero lortu duzu hor, kabelin pasata, ies egitea. Bueno, bai, hor ja zaila zan, aurrean jarraitza, baina, bueno, saiatu naiz, bueno, pixka eta aurreago aiatzeko, eta dena emateko, ez? Zu gainera, errepide hauek, ondo ezagutzen. Nonbait, arrazun bat izan dugu, Igor Arrietaren elkarrizketarekin, bai, ondo ezagutzen ditu Igor Arrietak inguru hauek, hemen asko lehiatutakoa da, Nafarra, bai? Hemen dako beste protagonista bat, protagonista handia, Jon Barrenetxe, azkenean bere helburua lortuta, mendiko mailota etxera eramango du Jonek, zorionak Jon. Eskerrik asko. Sekulako lan egin duzu itzuli honetan, benetan sari potola eramango duzu etxera. Bai, itzuli oso gogorra izan da, eta bueno, gaurko eguna oso gogorra, lehenengo mendatean puntuatu dut, eta gero eguna oso luzea egin zait. Jon, itzuli honetan jauzi bat, salto bat egin duzu aurrera, Bai, gorputxaldi hona auki dut, salto handien mandu nire mailan, World lasterketa bat da hau, eta bueno, mendiko sailkapena irabazteak asko supotsatzen du niretsu. Etorkizunari begira honek asko balio du, Jon. Bai, esan dudan bezala World Tour lasterketa da, World Tour talde guztiak hemen daude, eta horako sailkapen bat irabazteak balio asko du. Eskerrik asko eta zorionak, Jon. Eskerrik asko zuei. Aste bikaina, Ganizkorena, bikaina, asko jota, saiatuta, eman beharreko eman da, ustuta, llegatu da helmugara. Eta sariarekin, joango da etxera, Jon Barrenetxea. Bai, Fermin. Bai, Alfontxo? Eta hemen orain gurekin beste protagonizat, Alex Aramuru. Bueno, Alex, hau bukatu da, ze zaporekin bukatzen duzu hau? Bueno, lehenengo hiruetan oso ondo aurkitu nintzen, baina gero azkeneko hiru hauek izan da pixean gauxe marri naiz, ondo rekupero gabe, eta ez dut oso ondo bukau, baina bueno, hola egun batzuk ona eta egun batzuk txarrak zuten dira, así que... Hori da, garaipenaren inguruan ibili zara, baina hori falta izan zaizu, ezta? Egun horietan... Bai, lehenengo bi honetan egizan da penak ingaitu nintzen, enon asmau, hankaz oso ondo nebilen, baina bueno, enon asmau esprinetan, eta bueno, hortxe gertu, baina... azkenan laugarren postu horiekin gelditu behar. Eta taldeak ezin izan du hori, podiumera igo. Bai, esan diate gaur gertu bili diela ez, horra saiatu diela, baina azkenen podiumetik gertu gelditu dela, pena, baina bueno. Bintzat nivel honak inibili gela uste dut, así que bueno, holaxe horrekin gehitu beharko beha. Eta orain zer helburu dituzu, hemendik aurrera, zer helburu, oraindik, hemendik aurrera. Klasika dauzkeu, Amstel, Lieja eta Zeletxa, así que bueno, entrenamendu politiak izango dira uste dut, hauek, así que aberran zuzetia daukeun. Animo eta zorionak, Alex. Bai, eskerrik asko. Alex Aramuru, aurreneko bi etapetan laugarren, hirugarren etapan 10garren, gero esan du, laugarren egunetik aurrera. Nekea jota ibili dela, eutxi ezin da Alex Aramuru, eta orain ardenak egin beharko ditu. Podimeko irudia, Jonas Bineko! Bueno, hiru etapa eta sailkapen nagusia. Schachmanek egin zuen gauza bera, hiru etapa eta sailkapen nagusia aurrez, Iban Maiok, aurrez, Romingerrek. Izan dira, etapak eta sailkapen nagusia modu honetan kateatutako gizonak Euskal Herriko itzulian. Maximilian Schachman, urte hartan gorak nahieran egin baitzuen itzulia. Bai, Fermin. Eta hor, Mikel Landa, sailkapen nagusiko bigarren, Alfontxo. Protagonista gehiago ditugu, beste euskaldun bat, hemen Omar Fraile. Bueno, Omar, ya ha terminado la itzulia. Una itzulia dura, Yo creo que de las más duras que recuerdo, o de las más duras que se me han hecho, solamente hoy terminar ha sido una odisea y bueno, pues increíble el ritmo que se ha llevado desde el principio y bueno, una itzulia dura pero diferente, yo creo. Ganaste la primera etapa con Izan, luego no habéis tenido esa suerte con Daniel Felipe, ¿no? Sí, al final el día ese con el cambio de bici, ya ahí nos entregamos a contrapié, luego quisimos recuperar, al final te hace ir ya un poco a contrapié y luego sí que es verdad que el tiempo
este sol no nos ha ayudado tampoco ni lo más mínimo, entonces pues bueno, eso sí me nos ha llevado a contrapié. ¿Qué te ha parecido esta Itzulia en cuanto a recorrido y en cuanto en lo deportivo? A mí ha sido una Itzulia diferente, no me ha gustado tanto porque creo que ha perdido un pelín esa esencia de lo que es la Itzulia. Me ha faltado algún final en alto, algún final en bajada ha sido muy peligroso, pero bueno, ha sido bonita, realmente ha sido bonita y bueno, pues a ver el año que viene qué nos espera. ¿Y en lo deportivo qué te ha parecido lo de Vineco? Bien, hoy creo que ha hecho una exhibición increíble porque iba escuchando por la radio, nos íbamos increíble lo que ha debido hacer, o sea que no, uno que va rápido ya. Vale, Omar, eskerrik asko eta zorionak. Eskerrik asko. Entzun duenarekin, beharko du Omarrek. Omar. Horretzan baita bizikletan ez da aukerarik izan, Vinego nondik nora eta nola ibili den ikusteko gu. Bai, ikusi dugu hemen txapela buruan duen Danimarkarra nola ibili den harrigarria izan da, 29 kilometrora denak gorpilitik atera eta nola menderatu dituen. Horrezko agurra Podimeko hiru lagunentzat, Vinego, Mikel Landa eta Jon Izagirre. Txapela jantzia bat zen gaur arte, ordu txapela, ezagutzen zuen txapela Vinego. Roglic taldekidea alamen antzuela izan zen podiumean, Roglic txapelakin egun hartan. Euskal Herrian eta Euskal Herriko lasterketek bereizgarri hori badutela ezagutzen zuen, orain bere larruan bizi ahal izan du, ore handiz. Hortxe aurtengo podiuma Vinego, Mikel Landa eta Jon Izagirre eta 3 etapa irabazita eta esan dugu, lehenen izan direla, 3 etapa eta mailota jantzitakoak. Schachmanek, orain urrena egin zuen, naiz eta ez zuen bukatu mailotoriarekin Schachmanek, Jon Izagirre jantzi zuen. Podium honetan, urte hartan mailotoria, maiok bai, maiok ekitaldi irabazi zuen urtean, Legazpin irabazi zuen aurrena, eta gero Hondarribian, goizeko eta arratsaldeko sektoriak irabazi zuen igorreztarrak. Eta aurrez, Romingerrek egin zuen gauza bera, 3 etapa irabazi, eta mailotoria jantzi Romingerrek, denera izan ere, 3 itzuli irabazi zituen. Aurten nagusitu den legeetako bat bete du Jonas Vinego. Sailkapen nagusian bakarrik ez, baizik eta etapa garaipenen ere oso goi mailako txirrindulariak ari dira nagusitzen, garaipen asko eta asko, Pogačarrek, Roglicek, Vinegok, Benepulek, horrelako txirrindulari dituzte, eta alderdi horretatik uste dut lege horren berrespen bat bizi izan dugula itzulian Vinegoren eskutik. Hementxari gara ikusten, etapa amaiera, Vinegok, esan bezala 29 kilometrora jodu, hortxe unea izuan gora, izuako aldapa bukatzeko 2 kilometro pasatxo geratzen zitaizkien. Aurreneko alegina bai izan da eustekoa, baina berehala hartu dira erritmo horretan ez zinezkoa zela Masek, iraundu hor gehien. Zua Jon Izagirre berak piztu du, eta aldertu horretatik uste dut bere ausardia azpimarratzekoa dela. Zuari gero jarraipena ordea Vinegok eman dio eta orduan izan dira, handik aurrera izan dira komendiak, ordura arte ere Vinego pelotoi buruan beti oso ondo kokatuta, mugimendu oro erraz kontrolatzen zuen eta hor ere zuzeneko aurkariek eraso egin diotenean hankak oso fresko zituela berehala konturatu dira dena. Puntuen sailkapena erregulartasunarena gizon honentzat, zeinentzat 3 etapa irabazi dituen gizon honentzat merezita maillot berdea eta horia. Egin beharko egin du Jonas Vinego. Hortxe duzue, Smith bigarren. 102, Vinegok 77 Smithek. 3. Mikel Landa, Jon Izagirre, Sobrero, Eskilmose, Magnalti, Godi. Sailkapen nagusian denak, ohorezko postuetan. Sobrero eta Eskilmose izan ezik. Gaur, galtzaileen aldean jarri beharren gara, Sobrero eta Eskilmose. Biak geratu baitira aurreneko 10etatik kanpora. Eta hemen Barrenetxea. Hemen Jon Barrenetxea, honek egin ditzulia, honek, Xabier, bere aurreneko itzulia. Bikaina. Benetan bikaina meritu handiko elastikoa da. Beti izan izan dugu, maila oso honeko txirrendularientzat ere, baitarteko helmugak edo mendiko sariak esfortzu ikeragarria eskerga eskatzen dute, egunero iesalditan sartzea, berez eskalatzaile petoa ez den txirrendulari batentzat, eta horregatik
Oso adoretsu jokatu du Jon Barrenetxeak, bista ona izan du, baina bista bakarrik ez, hankak ere behar dira, eta ezaugarri horri eta inoiz amore eman gabe saiatzeak eman dio azkenean mendiko saria, eta uste dut bere kirol bizitzan arroen egoteko moduko motiboa duela oraintxe bertan soinean. 8 punturen aldearekin irabazi du, 35, 27, Txabesek, 25, Guerreiro, 19. Itzuli irabazi duen Bineko, bai, Kaja Ruraleko gizona bera izan da, Jon Barrenetxea gainerakoan Kaja Ruralek. Ezer gutxi erakutsi du aurtengo itzulian. Eta gazterik onena, Brandon Magnalti, maiotoria galdu zuen, Xavier. Galdu. Txarreun guztian gurditik tiraka izan eta gero galdu zuen. 8 minutu galdu zituen azken etapan maiotoriarekin egin zuen etapan Magnalti. Orduan aldean gaur, maila honean ibili da. Bai, eta beti gora datorren txirrendularia da. Denboraldi hasieran orain dela gutxira arte arazo batzuk izan ditu, baina arazo fisikoak aztu eta txirrendulari orekatua dela esan genezake, erlojuaren kontrako saioan gazetan ere txapelketak eta dominak eta lortutako gizona da eta mendatan gora ere lan osona egin lezakena. Nik uste dut orain dagoen taldean berak ere badaki, Frantziako turrean Pogačarren mesedetan talde lanean ibili beharko duela, talde langile oso maila honekoa da, baina askatasuna ematen zaionean eta askatasuna itzulian neurri batean Mark Schulerrek min hartu eta basakabin gainera aileagatzerakoan erori eta atza utzi eta ondoren nolabait taldearen burua bera izan da eta uste dut matxinek eskautako neurrian erantzun duela eta ez direla haserre izango bereziki horregatik beti gora doan txirrendularia delako. Eta talderik onena, Soudal Quick Step, Patrick Lefebreren taldea. Mauro Smith oso ondo ere Mauro Smith. Gimnos maila unean, aldapa gora beste behin erakutsi duzen olako gaia duen Gimnox tikiak. Kataneo gatzo etapa egin zuen, zoragarria. 4 minutu inguruko aldearekin irabazi dute, taldekako sailkapena Soudal Quick Stepekoek. Eta eskalatzaile petorik izan gabe uste dut hori oso sari ona dela. Mauro Smithek eta Jainosek, Bagiolik berak uste dute itzuli ona egin dutela. Emaitzari begiratu ezkero uste dute bainaren bat jarriko diola zuzendaria batez ere batzuetan lan egiteko garaian koordinazio izugarririk ez dutelako izan eta atzo Bagioli eta Smith ez ziren ondoegi konpondu, baina bestela oso borrokalari ibili dira, lasterketan kolorea jarri dute eta gaur ere mugimenduetan eta parte hartu dute eta nik uste dut Smithek erakutsi duela beste Kopi Bartali astean lortuako garaipena etzela inok doainik emandakoa izan, baizik eta benetan kirol maila ona duen gizona da bere gaztaroan. Hori ikusi genuen Montalcino ere Italiako Giroan etapa garaipena lortu zuenean eta pixkanaka uste dut gero eta sendotasun gehiago erakusten ari den gizona dela Suitzarra. Hor duzu, taldekako sailkapena, bigarren Jumbo Visma, hemen Mikel Landa, EITB-ko kirol zuzendariaren eskutik, saria jasota Joseba Urkiolaren eskutik, eta marka da, eta lehen ere ipatu dugu, Landa eta Jon Izagirre orain urrena biak elkarrekin itzuliko podiumean Jumboko gizon bat aurretik zutela elkartu zirela. Orduko hartan Roglic izan zen, minutu eta 9 segundora geratu zen Mikel Landa Roglicen itzuli hartan, minutu eta 52 Jon Izagirre, gaur Landa minutu eta 12 segundora utzi du. Binekok eta Jon Izagirre minutu eta 29 segundora. Euskaldunik onena izan da Murgiarra eta aitortu dio Alfonso hori, gustora dagoela egin duen denboraldi hasierarekin. Lehiaketa egun daramatzan eta ze erregulartasuna aurrenekotik hasita, Xavier, Valentziako boltan ia aurreneko 10 sailkatu baitzen. Erregulartasuna kirol mailari irazten zaionean uste dut edozein gizonek halako sendotasun bat erakusten duela eta oso lehiakor dabil, maila honean dabil. Etzen hasiera batean itzuliko ibilbidea berarentzat aproposegia, berak uste dut mendate luze eta gogorrak aurkoaren modukoak gehiago eskertzen dituela ibilbide urduri eta postari horiek baino, eta horregatik Neil Stephensen lehendabiziko asmoa Pello Bilbaorekin lehiatzea zen itzulia, baina Mikel Landak oso ondo erantzun dio eta uste dut denboraldi osoan erregulartasun horren barruan ere mailarik altuena hemen itzulian eman duela. Eta lehen emanaldean aipatu dugu, ze izango zen Pello Bilbao hemen izan balitz. Pello Bilbao da beste erregulartasuna mantentzen duena urte guztian. Pello Bilbao lehiakorre hongo zen, Neil Stephensek esan zuen.
Pello Bilbao izango zela segurueni Bahrein Victoriusko gizona, Mikel Landak eman duen maila eman da. Pello Bilbao aldaminen izan balu, ze ikusiko genuke. Nik uste dut gaurroko etapak erakutsi duela estrategiak bere bidea izan zezakeela. Bineko menderatzea oso zaila izango zen, baina estrategia horren barruan Mikel Landa ibili den bezala ibili, eta Pello Bilbaoren ezaugarriak sasoi puntua eta motivazioa ezagututa, uste dut jokorik eta zukurik gehien atera ziezaioken taldea eta bikotea zela Landa Bilbao, Bilbao Landa. Hor aurrean ikusi dugun beste euskaldun batengana inguratu behar dugu Euskaltel Euskadiko honena izan da Mikel Bizkarra ea ze kontatzen digun mainariarrak. Hori da honinekin hortxe taldetxoan, ez da gutxi. Ez, pena azkenian eskarela atzetik sartu eta postu polit balortzeko aukera hor zeba, baina bueno, nik uste itzuli polita indogula eta horrekin geratu behar gara. Horixe galdetu nahi nizun, ze balorez egiten duzu, aurtengo itzuliaz? Nik uste hona, taldea borrokalari egon da, lehengo egunetan txomini esaldietan, gotzon esprinetan, kanal ere bai, eta bueno, bukaeran maila polita emotea lortu dondik bai, eta nik uste olako itzuli baten, hainbeste mailakin posik egoteko moduko itzulien dugula. Eskerrik asko, Mikel. Euskaltel Euskadiko honena Victor de la Parte 20. izan bada, Mikel Bizkarra 21. izan da, aurreneko etapan. Txomin Juaristirekin iesaldian protagonismo pixka bat izan zuen Euskaltel Euskadi, gero zerrai falte izan zaio, baina bueno, azken egun hauetan Bizkarrak bere ohiko maila eman du. Ez da hogei hau eskatzerik hor. Ez, nik esango nuke atzo eta gaur izan dituela behar bada egunik honenak eta bereziki gaurkoa. Beti etenalditxoren bat izan da eta aurreneko hogeiren barruan behar bada sartzeko zailtasunak izan ditu, baina berriro diogu. Worldtourreko eta Pro Continental mailako tartea izugarria da, hori ibilbide gogorretan antzeman egiten da eta bera eskalatzaile izanagatik ere aurretik txirrendulari sorta izan du, baina nik uste dut ahalegina behintzat egin dutela eta bate bere ahaleginik onena egiten duenean ezin zaiola gauza gehiagorik eskatu. Mentxari gara ikusten, berriz ere izuan izan den igoera, hori izan den eraso festa, eta eraso festan. Bineko bera, jaun eta jabe, Atila Balter, Hungariako txapelduna, iesaldian ibili ondoren atzeratuta zen eta hortxe, 50 metro eskaini dizkio bere taldeburuari, hor Guerreiro, hori iesaldian zen, mas alegin du da, baina bete egin du mas bete egin du, lehertu egin du Binekok. Eta Mallorcakoak hankal. Txatzea beste erremediorik ez du izan. Sametzela, 2 kilometro pasatxau geratzen ziren izuako gaina harrapatzeko. 29 kilometro helmugarako. Hortik helmugaren jokoa, erlojupeko saio bat bailitzan. Egin du bakarrik Jonas Binekok. Aldea nahieran igo du, eta nahieran egin ditu maltzagatik Eibarra bitarteko kilometroak Danimarkarrak. Atzetik jazarpenean bakoitza berea defendatuz, mugimendu asko. Eta azkenean, esandakoa, Bineko jaun eta jabe eta bi euskaldun bere aldamenean eskuinezker Mikel Landa eta Jon Izagirre talde honetako beste gizon batekin izan ziren Mikel Landa eta Jon Izagirre itzuliko podiumean Rogliczekin jendartean azego zamena buruan horru eta animo artean ia dena menderatuta, ia dena bideratuta, ia mendatea jetxi eta Eibarra bitarteko 26 kilometroak beste egitzaizkion geratzen eta eroso gustora gorputzaldi honean. Beno, hemen dugu, Jon Izagirre, hemen da podiumeko 3. Esprin eta guzti, podiuma. Jon, arratsaldeon eta zorionak. Arratsaldeon. 6. podiuma, 6. Gaur, ez zegoen arreza podiuma, hor interes asko zegoen, denok mokoka, Mikel Landaren 2. postua seguru xamartzegoen, 3. zegoen zalantzan eta arerio gogorra zen dituen aldamenean. Bai, ala zanez. Bingegarrek eraso jodunen, bagenekin ezingo genuela harrapatu eta atzean juntatu gara, txirindolari deixente, zuk esan bezala Landak agian nahiko lotuta zeraman podiuma, baina 3. postu hori bonifikazio menpe egon zitekeen, eta egora kontrolatzea ere etzan erresa, eta bagenekien 2. edo 3. egin beharra zegoela etapan, podiuman sartu izateko, eta 3. postorekin azkenean podiuman sartu gara. Jon, izuan gora, 30 kilometrora, zeuk esnatu duzu mamua, Zeuk jarritzara buruan, eta uste dut antxera baki duela, hemen festa astera zijoak, eta
eta aurrekoan bezalaxe, bera jodu. Bai. Bueno, gustora aurkitu naiz ez, itzuli guztian zehar. Eta agian ibilbideak, ez dite eragargarritasunik ekarri, lasterketa buskatzeko, eta bonifikazio menpe egon geha, eta gaur isuan bagenekien gogortu bartzala azpiazpitik, eta hortan saiatu naiz. Jon, 6. podiuna. Hau izan da behar bada podiunik zailena, kirol mailari begiratuta itzuliri gogorrena? Hombre, aurrekoak ere izan dira, ez? Kontador Valverden ondoan ere egon nintzen bareinen, eta hori ere podium handia izan zen, baina egia da, txirendulari, maila handiko txirendularak genituela ondoan, ez? Godu, Enric Mas, Yates, Vingegaard, nola ez? Landa, maila handia egon da, itzuli guztian zehar, eta ikusi da, segundu gutxitan egon dela dena, Vingegaard ez aparte, eta nik uste pozik egoteko podiuma dela, ez? Hortxe da, Jon, hortxe. Izan gora, zuzin aurretik eta hortxe erabaki du, kitxo, onaino. Hemen hasiko da orain bakoitza bere aldetik baztarrak endregatzen eta neu jo eta martxa egite izango dut honena, erakustaldia, zuek ez duzu ikusi, guk ikusi dugu, Jon, zein errez, zein harrigarri egin dituen hortik helmugarainokoak. Jon, erasorrek zer erakusten du? Gorputzaldi osonarekin zijoa zela, konfiantzaz beterik, lehen urteko gogoan behar bada? Bai, Induraineko garaipenak ere konfiantza eman zian, eta, ez dago zer galtzeko, ez? 6. postu batekin hasi naiz etapa, eta zergatik ez jo isuan azpiazpitik, ez? Beti itxaroten egon beharrean, erasoko on batek, lasterketa utzi dezake, eta arerioen makaluneak ageiren utzi, ez? Kofidizko Gipuzkoarra gurekin hemen, Jon, higitaren kezka zenuen, batez ere higitarena, Bai, higita eta godu berare bizkorra da. Sprint honak botatzen. Baina, godik, gorriak ikusi ditu gaur. Higitaldiz ikusi da, gero eta hobeto zebilela. Isuan bertan moztuta gelditu da, higita gurekin niko du, eta horrea aulune horik ikusten direnen, ikusten da, indarrez bete-betetare ez dela gen iritsi, urkari ingora ere kostatu zaio, zulak istea, goduri. Eta, airratitik esaten zian gerrik, ez? Bonifikatu beharra zegoela bai edo bai, eta nire biziko esprinak egin beharra neukala, eta hala izan da. Eta esprinan azkarrena, 4 segundo hartu dituzu, eta horrela ziurtatu duzu, zure 6. podiuma Indurain irabazita esan zenuen. Hau da nire urte sasoia. Zer du urte sasoi honek, Jon? Zer du urte sasoi honek, ze iaz esaterako? Iaz, hemen ere ikaragarri bilizinen, eta gero, Arden eta joan ziren, eta uste du gaixotu egin zinen. Bai, iaz oso ondo amaitu nuen, arraten etapa eta podiuman sartuta, eta gero etxean irutxik izan da, ez da erresa, osasuna mantentzea, eta birus bat hartu nuen, eta horrek ere kalte handi egin zidan. Eta, ea urten pedalkolpea hau mantentzea dokadan behintzat datorren asteetan. Ze ondorio atea duzu, gainerakoan, hemen ikusi dugunaz, binegok eman duen maila, Mikel Landak, aspaldiko partez, hemen etxeko lasterketan eman duen maila, Godi, gero gazteak, eskin musik eta sobrero gaur utxe egin dute, baina gaur arte horri izan dituzue, gainean. Bai, gaur arte gizan danak hortxe ongeaz, Vingegaard kenduta, erakutsi dola indartsuna da, zerbaitegatik da azkeneko turreko garaia, eta, Landak nik uste urte oso indartsu hasi duela, eta erakusten ari dela sekuelako mailan dagoela, eta bestea hortxe ongea, ez? Segundu gutxitan, bonifikazioen menpe, eta azkeneko unera arte, podiuman sartzeko hortxe menpe, ez? Indurain sarian garaipena, itzulian podiuna, orain helburua zein da, Jon? Honin jarraikortasun ematea, zein da ondoren daukazun egutegia? Datorrena izango da Fletxa eta Lejako klasikak, Ardenatakoak, eta hurrena Romandeko itzulia. Pedal kolpea mantentzea dokadan. Turrerako helburua? Turrerako etapa garaipen bat. Ez dari lanetan. Ala nahi zaitugu, Jon, agurtu horretik. Ibilbidari buruz gadetu behar dizut. Hainbeste zer esan eragin duen ibilbidari buruz. Aurretik esango dizut, ikaragarri gozatu dugu. Guk gozatu egin dugu. Bai, hori ala da, ez? Nik uste zalegoa beti horregondala eta disfrutatuko ez duela. Nik personalki ez zait asko gustatu, nik uste danok ikusiko nola uranen bideo ospetsu hori eta arrazoiik ez zaio falta, ez? Nik uste hemen Euskal Zalegok eta guk Euskal Txirrendulariok pixka gehiago merezi dugula, ez? Bonifikazio menpe aritzea baino, ez? Itzuli baten podiumean sartzeko segundu gutxitan, nik uste arrate bezalako helmuga mitiko bat adibidez sartzea nik uste merezi dugula. Eta errojupekoa? Zer duzu? Beste, baita.
Errojupekoa kasi aldapa gora hobe? Nik nahiago dut bihurria, bai. Bueno, hor geratu da antolatzaileentzat. Ohartxoa, 6 podium egin dituen gizonaren ohartxoa, Jon Izagirre. Behon deizula, ea, arpenetan gorpuzaldiona izaten duzun aurten. Ea laden, eskerrik asko. Eskerrik asko eta zorionak, Jon Izagirre. Ez dakit, beste protagonistarik izango dugun, Alfontxo Arroyo. Etorri zaigu, inguratu zaigu, Alfontxo, motoko trastezar guztiak utzita Alfontxo, ongi etorri. Mozorroa, kenduta, Fermin. Gu gozatu egin dugula esan dio, ni, Joni, hauek sufritu eta gu gozatu hori baita. Ziklismoaren bi aldeetan bizitzen dena, batzuk zenbat eta gehiago gozatu, batzuk zenbat eta gehiago sufritu, orduan eta pestek zenbat eta gehiago gozatu. Ni barkatu baina Jonekin eta Omar Frairekin bat nator. Ni zait asko gustatu ibilbidea, zerbait falta izan zaio. Jonek aipatu du, goian etapa bat, eta aldapa bera larre egon da, Uranek esan duen moduan. Eta nik uste, hausnarketarako beta badela, hori, eta torren urterako zerbait egin beharko dutela, hausnarketa serio bat, eta agian ibilbideari buelta bat eman. Ibilbidea, zer esan asko eragindu aurtengo itzulian ibilbidea, izan dena izan da, eta ibilbide honetan dudari gabe, ez dakit bestean ze izango zen ibilbide honetan Jonas Binekoren nagusitasuna, azken turra irabazetako Danimarkarraren nagusitasuna ikaragarri izan da. Nahieran ibili da Xabier Usabiaga 3 etapa esan dugu orain urrena, 3 etapa eta maiotoria jantzitakoa Schachmann izan zen, baina 3 etapa irabazi eta maiotoriarekin bukatutakoak Iban Maio eta Toni Rominger izan ziren, eta hor geratu da honek, Binegok jarritako marka, urtengo marka. Astebeteko itzulia normalean estuak izaten dira, eta pentsa zenbat urte egin behar dugun atzera, Iban Maio, Toni Rominger horrelako nagustasun bat bizitzeko. Egia da gaur egungo txirrendularitzan ezaugarri hori itzuli egin dela ematen du, eta astebeteko itzulietan, bai lehen aipautako Roglic, Evenepoel, Pogačar zer esanik ez, nagustasun handiarekin dabiltzala, eta etapa garaipen bat bezala 3 eta alde handiak lortzen dituztela, eta Binegok horri bide ematea besterik ez du egin. Nik uste dut lehen urteko tur garaileak bere benetako maila erakutsi du, ibilbidea gogorra izan da, eta bereziki hori gaur argi eta garbi gelditu da. Beraz, ikuspegi horretatik uste dut Binegoren nagustasuna, errepidean ikusi dugunaren ispilu zehatza besterik ez dela izan. Alfontxo, beste zer gehitzeko baldaukazu, errepidetik guk ikusi ez dugun zerbait ikusi alduzu, guk harrapatu ez dugun detaileren bat, agian harrapatuko zenuen, zu asko fikatzen zara, dena esaten hasita, bueno, txikikerietan, guretzat txikikeria diren gauza askotan, baina bai. Bizikleta eta bienen zau fijazio berezia daukazu gauza hietan, eta... Aurreko baten izan duen, konturatu barik dengoen, Jando Indialen bizikletan daramatzaten pedalak, Wahoo pedalak, nintzen konturatu gaben dengoen, eta ostantzean aparteko gauzarik ez esan dudana. Honi buelta bat eman barzaiola. Gozatu duzu, motogaik? Bai, gozatu dugu, bai. Eguraldia, zoragarria. Hori ondo portatu da eguraldia. Astea izan da zoragarria. Asi eta bukatu, ze giroa izan duen aurtengo itzulia. Garrapaturi daukagu, horrelako beste itzuli bat. Jaun Andreo, honetan txutzi behar dugu. Itzuli amaitu da Binegoren nagusitasunarekin, eta zorionez, bi euskaldun podiumen beste behin, Mikel Landa eta Jon Izagirre. Itzuliak eman beharrako eman ditu. Ziklismoak ez ordea bihar bertan, Arri Festa, Xabier, Arri Festa daukagu, arbideetako haundienetakoa, joan zen igandean Flandria, bihar Paris-Roubaix, ez da gora txikiagoa izango, joan zen igandean ze ikusi genuen, joan zen igandeko haundia ez da egongo Pogačar, baina han izango dira, utxik egin gabe, Mathieu van der Poel eta Wout van Aert, eta gu ondo garela ordu bat eta terdiak inguruan hasita zuzenean, prestatu Xabier, aldatu gurpilak eta gainerakoak. Dana prest daukagu, gogoa, eta uste dute lasterketa benetan zirraratxua izango dela, eta txapeldun haundioiek arbidetako azken lasterketa haundien ikusteko irrika berezia daukagu urtero bezalaxe. Gauza, bera, Alfontxo, zure zain ere izango gara. Han izango gara. Eta zuen zain izango gara, Jaun Andreok. Eskerrak, aste guztian eskainetako harretagatik, ondo garela, esan dakoa, bihar. Ordua eta terdietan hasita Paris-Roubaix handiarekin itzuliko gara. Ordura arte, arratsaldeon.